Jaun Andreok pilotazaleok, zer moduz? Bilboko Bizkaia pilotalekuan gaituzue. Bi partida ikusi ahal izango dituzue. Lehen da bizikoa, binakakoa, Frango Pollita, Elezkano eta Martija, Alberti Bigarrenaren eta Mari Eskurrenaren kontra. Oso oso polita, eta Alberti Gaztearen zan. Gazte aukera gainera irudi horretan sekulako ume itxura du oraindik ere. Unaik. Eta ondoren berriz, buruz buruko txapelketa nagusiko lendabiziko final erdia jokatuko dute. Irudietan duzuen txapeldun handiak, Altuna hirugarrenak eta Unai Lasok azken urtebetean hainbeste zeresan eman eta hainbesteko ikusmina piztu duen mutikoak. Mikel Iroate, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon, Xavier. Bueno, jendea sartzen, betekadarik ez dugu izango, baina tira. Jende asko izango dela espero dugu. Eta lehendabiziko partida honetan, ba horixe, Alberti Gaztearen zat. Aukera erra. Izen handiko pilotariekin jokatuko duelako bakarrik, gainera ongi jarritako partida da, Mari Eskurrenak aukerak sortzen ditu, eta bai, babestuta jokatuko du. Eta zandia ere, bai, da. Bai, promozio maiako buruz buruko txapelketan finalerdia jokatu ditu, eta debutatu berri batentzak horrelako aukerak beti eman izan dira, eta badirudi pixkanaka berreskuratzen ari garela ohitura ere, bai, ohitura gainera ona iruditzen zait. Bai, ohitura sanoa da, eta pilotarientzat beti pizgarri bat gehiago. Lehendabiziko sakea norentzat den protagonisko pixka bat nahi du txapak ere, ea zutik eratzen den, ez gorri. Daniel Elezkanorentzat beraz, laukoteko veteranoarentzat. Lehendabiziko sakea. Eta ondoren buruz buru, Altuna eta Laso, eta biak ere baldintza egokietan etorriak izatea espero dugu. Bai, hala da, ez? Iruditzen zaite, partia handia izango dela, aurrekariek, esate dute Altuna izango dela favorito, baina egia da buruz burukoa beste modalitate bat izan da, partia guztiak izan dira hien artekoak oso berdinduak, eta hau ere iruditzen zait oso ireki izango dela. Netzak Unai Lasoren modalitatea buruz burukoa da, golpearen bitartez errazen moldatuko den modalitatea hauxe da, eta errazen hautsiko duena, bere ritmo altuari jarraitzea zozaia delako, eta dudan zalantza bakarra Altunan ere zer ezkerezkoa da. Egia da joan den astean segura aski, ez duela gehiegi bortxatu nahi izango, aste bat eta gero berriz ere, segura aski hobetu izango duela, baina horrelako partida bati aurre egiteko, eta partida osoan zehar maila honean egoteko, ikusi beharko da esku hori eguneko unean dagoen, edo ez. Eta ez badago, oso zailea izango da Altunaren zat, Las hori ez bakarrik irabaztea, baizik eta aurre egitea. Hine, Unai Laso sekulako momentuan dagoelako, eta esan dudan bezala, hau da bere modalitatea, eta kolpez gehiago denez, hemen mina hundia egin dieza jokin Altunari. Lehendabiziko partida, 22 eta jokoan da, Alberti erasoan, pilota oso ona utzi dio berez, Mari Eskurrenari, baina Elezkano atzeranka abiatu denean, pixka bat trabatu egindu Mari Eskurrena, eta ez du behar bezala aprobetsatzerik izan, behartuta iritsi da, eta azken unean etxian jokaldia egitera joan da. Bai, keinua oso nahi izan da. Ja, aukariak tokizkan pozeudelako, Martija Zabalean, Elezkano atzeraka, eta hor Mari Eskurrenaren zat aukera paregabea zen. Baina, ez da ongi jarri, partian lehen gotantoa, pixkat totorein dik, eta eskenean gorri ez da tanto. Elezkanoren ezkerra irea luze, eraman Alberti. Martija. Txokora. Mari Eskurrena.
ezkerrez lotzekoa zuen, baina eskuin ez jodu. Julen, zazpitik. Ongi hasi da Julen, eh? Eta kala gutxi jo ditu orain arte, baina jo dituenak ez ongi. Ongi luzatuz. Aixe mugituz, bai. Horri entzat oso garrantzitsua dara, ez? Martijak noiz benka bintzat ezker paretan pilota sartzea, Marizkurrenaren ezkerraren bila, eta gero horrean aukerak dituenean, elezkan osaiatuko delako horrean pixka eta aurkariak mugitu eta uzten dizion pilotak adorietan, ba, gozatu eta zulu irekitzea. Bikote gogorra da, baita ere gorri ekosartzen dutena. Eta egin behar zaie, defentsa hundiko bikotea da. Eta hau irabazeko oso ongi jokatu behar da. Ikusi beharko da, aurreko kuadroetan badak igual berdi ba, oso bueno, asko saiatzen den pilotaria dela, baina azkeneko pauso hori ematen badu, apuntilatzea, angiluak bilatzea, txapatik gertu jokatzea, orduan bai irabaziako dute da partida. Beste da zail izango dute. Era bateko zuen sake hau. Eran baino askoz gehiago ere nekez, azpi-azpitik eta gurutzatuta zijoalako, eta baina eraman bintzat, eraman beharrekoa. Eta hiru eta huts. Elezkan horren sakea. Nagian txean hasi da. Atzelari Nafarra, bueno, bien dira Nafarrak, Berrio Zartarra. Olea Luzea Lezkano. Julen. Ara. Alberdiren keinuak eta bat ez ustean harrapatu du. Elezkano hankazpitik pasatzen saiatu da. Pilota hankazpitik pasazekion, baina ez du lortu. Begira. Atzean zegoen. Atzean bai. Kantxardian zegoelako. Alberdi bintzat pilota zaila zen, irekitzen zijoalako pilota, fondifetiko zurrun, eta azkenean, ezkan oio du. Bila do Alberdi, aukera oso garbia izan du, baina ez du aliatu. Zenengo mailara pauso emateko, beste gauza batzuen artean, bixe da, diferentziak edo hobetu behar duena, eta horretan diferentziak markatu. Bigarren kuadroan iristen diren aukera gutxi horiek probestea. Horrek hobetzen dituelako gero estadistikak, horrek sortzen duelako bueno, aurkariaren gan, bereziki atzelariaren gan, no, bueno, beldurra eta respetua. Eta hau polita izan da. Oso ongi diurritutakoa. Ongi abiatu da. Eta zabaleko arrastoaren gainean egin du kunpa, baina polita zen. Ez zegoen hor zer esan. Oso polita izan da, bera zein nongi ateratzen atzera, gero atzetik aurrera pilotara joateko eta beti mugimenduan. Ez hanka geldian. Horrela erraza gozartzen da pilota eskuan eta erraza horkitzen da angelua. Zolotamago Zalberdi, gantxua ikai diurritua. Eta hemen pixkat diferentzia, ez aipatzen genuena. Lehen mailako pilotariak bigarren kuadro inguruan aukera dutenean normalean ez dute barkatzen. Hau da, txapatik oso gertu, eskuineko marratik edo txokoan ezkerparetetik oso gertu egiten dute jogaldia modu erraz batean. Ez dira askotan tanto ikusgarriak, baina gero estadistikak hartu eta aurrelari honek ba, gutxi galdu eta bost tanto egin ditu edo hamar tanto. Horrelakoetan erraz bukatzen dutelako. Beste gauza batzuen artean oso egoera garrantzitsua da horrelakoetan erratzukatzea.
Alberdi. Gain. Zartada ezkurrena. Zortziti jodamano zeraman. Erki. Atzelariak eurra eta aurrelariak bukatu. Onde ben Alberdi. Maizurraren pilotak adabenetan den burgarri izan da. Zaki zortzian, el zortzi arrin kuadro terdian egin gozuen pilota horrek bote. Eta gero Alberdi, orain bai. Frontisetik oso gertu hartu du, baina markatzearekin bakarrik konformatu. Eta horrela arraza gugatzen da tantoa. Hor duzue. Juan Martínez de Irujo. Hemen ere. Garaipen handiak lortutako pilotaria. Azken pilotaka da ere. Hemen seio zuen. Zori gehitzez. Bat, dene espero ezken uela. Horke, espero zezaken alakorik, baina. Hemen txerri zen binakako final nagusia jokatzen. Rezustarekin, baina gazte-gaztea zela. Aimar eta Urrutiko txearen kontra, eta Maika eta Martzi joa zela. Aimarren gantxo bati erantzuten saiatu. Eskuin eskuko atz bat hautsi. Gero luze zihoala. Eta bestelako kontuak agertu zitzaizkion kardiopatia batengatik. Utzi behar izan zuen pilota profesionala. Baina orain Radio Euskadirako komentarista lanetan, maiz etortzen da pilota lekura eta jantzi ederra ematen dio, Garrantzitsua da, oso garrantzitsua da. Oso garrantzitsua da pilotari hoiak, gizarra handiak izandakoak, modu batera edo bestera, pilotarekiko erlazio hori mantentzea, pilotalekoan agertzea eta profesional mundu honi ere pixka. Impacte ematen dira, klase. Eta pozten gara, egoteaz. Partida berdintzeko aukera urdine. Doktore Alberdi. Alberdi. Ke bueltan aukera izan du eta ez du barkatu oraingoan. A dos jaun Andreu Gados. Ongi bera aukera kongi baliatzen. Zerroi badu pilotari honek, oso ausarta da, horrelako partida baten aurrean hasiera-hasieratik nahiz eta lehenengo bi errematean bat kanpora joan eta beste batean ez duera bat asmatu, hurrengotan saiatzen jarraitu du, eta bera, azkeneko bi errematean benetan poliak izan dira. Aukera oso onak zituen, baina ausartu eginda. Tu atzera mari ezkurrena. Ziraino, jaso Kamel, zitu urritu Julenek pilota gaiztoa eraman behar Unai Alberdi Moztu Gantxoa Txokora Azpitik zihoan pilota hori garriarekin eustekoa zen Erori egin zaio Berrioz hartarrari 6 eta 5 berriz ere gorriak aurretik Xat irregular hasi da Mariz Kurrena
Egia da pilotari ematen dionean aukera oso handia sortzen dizkiola Alberdiri, baina egia da ere bai, bueno, lehenengo bitantotan berak galdu duela, aukera oso onbat gainera, orain ere aukera ona zuen, pilota behintzat eskuan sartu eta zazpi zortzigarren kuadro inguruan jartzeko, eta horrelakoetan ez da asmatzen ari, bereziki pilota betik doanean, gehiago kostatzen zaio hain handia denez ere, pixka galdaka jaitsi, berak nolako lestu, eta pilota eustea. Elezkan horren esku sakea berriz ere. Uterbian jagia, arro-arro, Danelen oiko sakea, pasatzen utzi dio, unaik. Ongi eraman du, Mari Ezkurren, urruti zen, beste sake bat. Bederatzi terditik, Jaso, Martija, kontrakantxatik. Atzera Jonen, gazazartada. Nola atera den. Nahikoa egin du, Martijak. Bien tartera. Jaso, Etxeberritarrak. Danel! Atzera. Gaizto. Nahikoa egin du Jonek ere. Eta seira, ala gaina. Losan eta bederatzi terdira. Bila doa unai zainan adertu egin. Hormaren ondo ondoraino eta txokoan earki pausatua. Seina berdin. Beste behin, ongi aurreratu da, frontitxetik oso gertu hartu du pilota, Elezkanoren lehenengo mugimendua itxaron egin dio, posturari eutxiz, azkeneko unean, Elezkanok zabalera egin duenen lehenengo pausoa, txokoan utzi, eta tanto ona, estadistika jauetzen ari da, iruditu egindako, bat galdutako, eta gaurtuko partidan, hau da, ezin hobeto bete behar duen papera. Defentsan alden moduan moldatu, pilota libratu, eta beratzenariaren pilotak ada indartxuak esperatu, gero aukera duenean, orduan bai ez barkatzeko. Motzean eta gaizto ateratakoa, beste aukera bat, keinu, atzera Mari Ezkurrenak. Berriz ere, zartada ikaragarria, ongi Martija. Ongi aurreratu da Alberdi. Nio, nola doa hau. Galantak ematen ari da. Atzera Alberdi bigarrenak. Jaso Martijak. Ongi entxia. Ongi urdinak. Zulo ikaragarriak egiten ari da. Mari Ezkurrena bigarrena ematen. Martija asko behartu du tanto honetan ere. Ikaragarri. Gero jeitsitakoa ere. Ongi jeitsia izan da. Hemen duzue, atzeraka ekarri du Elezkano, gero zabalera abiatu da, Martija ere urruti zegoen, aurretik lan asko, zai asko eginda, eta bien tartean dotore bukatutakoa, zazpi eta sei urdinak aurretik. Unai Alberdi.
Artika. Horretan nintzat saietu beharra dauka Julen. Mari Ezkurrenak ezkerrez lan dezente egin behar izan dezala. Estela. Estela zai, bai. Eskuina ja martxan jarri duelako eta orain bezala pilota gozatzen hasten denean orduan sekulako zuluei ekitzen duelako. Zalezkano gainera aurrean mine egiteko pilota behar duen aurrelaria da, ez da pauso bat atzera egin eta berindarraren bitartez da ono, atzerari laguntzen diona. Baizik eta bueno, pilota lena mugitzen saiatzen dena, baina ez du abiaduraren bitartez minik egiten. Eta jotzaile baten aurka, zei izango da bere egintzat, ezker horman pilota sartzen ez baute behintzat. Ezker zeharra, Elezkano, ongi on. Martusak zazpira. Mari Ezkorrena. Oso fresko. Alberdi txokoan pausatu nahi izan du, engainatu egin du. Bai, era bat. Baina txapa azpira joan zaio. Bai, azkeneko unean hor buruarekin zabalera bezala egin du, duitzen zait pilota pixkat bistatik galdu duela, eta gainera bere kantxan egoera oso aurreratua dagoela, ez? Pixkat atzerago balego erragazago izango zen horrelakoetan, pixkat luzeago ateratzen den pilota hauetan, atzetik aurrera egitea. Ikusi dugu hori hirugarren kuadroan zegoela esperoan, hankageldian erabat eta pilotan pausatzeko hobeta pixat indar gehiu izatea eta horretarako atzera gotik abiatuta errazago da. Elezkano labur ateratakoa. Hoy baino asko zere laburrago lanak izan ditu Ioneak eta gero ezker zehar doktorea jo du indarrean eta oinetera. Bikaina. Bai, sakea hona izan da. Ezkerraren bila eta gero izan duen lehenengo aukeran. Ez du bere burua gehiagina astu pilotaka da hanketara eta oso azkarra. Elezkano sakea ateratzera doa, beste tanto bat ikusiko dugu eta Elena Azpeitiaren gana joko dugu. Gaurko protagonista nagusietako bat, Jokin Lolaso, Altuna Lolaso, ondoan du eta dagoeneko. Atzera, Alberdik. Zortzitik Martija, erki ezkerro nalaz. Ongi luzatua. Eta Mari Ezkurrenak eramaterik ez, aurrera Elena. Jokin Altuna, arratsaldeon. Txaldeon. Zer modu zaude? Ondo, ondo. Bai. Bai, bai. Ezker esku hori, erabat ondo. Bai, bai, ondo dau. Dauk eta hitzekik eta euneko eunen dago goki. Ez duzu beraztako geixiago jarri badazpada edo? Beti bezala, xe, bueno, bai, zulokin dasmatu nun, takokin da dagoain, uxe, ez dauket. Ondo nau eta hortan ez da pentsatu behar. Itxura guztien arabera, patu gogorra izango da, itxura hori dauka bintzat. Ez duzu hola kezka puntu bat gortu, asko gortuko balitz, eutxiko dion ezkuak. Ez, larion kontra baino gehiago ez dut uste. Sufritu beharkotenik, gehien izurra autoare gehiago ez dut izurratuko. Eta behin beron golpea beti ondo tiratzei oso eta ez dauket, eutxekik eta ilusioki. Bueno, final horreko da, baina ez dakit ez dute duen finalaren itxura. Bueno, ez, hemen final aurreko hau irabazte unake, go final gorra ukiko. Eta kaso, eta semifinalen tokatu zegu kontra jokatzea, ni oso pozina berri semifinalen naulako.
Unai en kontra beti bestela xe partidu zaila dauket, baina ni nire partidu marrauket eta hortan konzentrauta. Uztailetik 8 aldiz izan zaret elkarren kontra okerazpanago, lautardian, binaka, eta buruzburu behin, atan erugarrenean abuztuan, hor partidu gogorra jokatu zenuten, eta azken txampan ies egin zenuen. Itxura, ura, ardezake gaurkoak edo... Ez dakit. Nahi bai, itxure hori hartuko aluke, netzako harki goita binitulako, baino. Baina partidu guztik ezberdin egin eta bueno, esango nuke kostako ala orduan bezalako partidu hona ateatzea, biok partidu oso nahi genuen, bukaeran ba, bueno, detailen gati dizitu zen, baina zai izatea, sobi final baten bikalako mai ematea, normalen bate oso nahi ematen beste pixka kosta ekia igualatzea hoi, eta bueno, saiatuko naiz, al nere partiko gona egin, dena beharkot, baina kofiantzak gino. Non egon daiteke kakoa, Jokin? Ez dakit, ja, imeste elkarrizketa, imeste alizate dugu gako, eta ez dakit, ni... Nere eskudu dauna egin saiatuko naiz, aukera dauketenen mine egin saiatu, sufritu behatenen sufritzen saiatu behar auket, argi auket be kontra ezin dela partidu eskin agindu, eta momentu zaio ikutu, baina mentalizatu torren ez, eta dena matatzen naiz. Surte izan baina, eskerrik asko. Ez du inolako aitzakierik, altuna hirugarrenak, sentsazio onak ditu, takoak jartzen eta asmatu zuen orain urrena, eta... Oso baiko retorri da. Lasterrar batuko dugu Unai Laso. Eta hemen 11 eta 7 aurreratu dira. Aspeko pilotariak, baina zeinen gantxo dotorea jo duen Alberdi Bigarren. Eta iritzen zaizu aurrera Elena. Bai, Xabier Unai Laso ere hementxe dut, Ederki. Unai, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz zaude? Ondo. Hasiera pa sensazio honekin ta bueno, a ber beroketa saioa astingaren prestatzen eta partioan pentsatzen ja. Besoko arazoak erabak gaindituta Unai? Bai, ja hemen ostegunan beste entrenamendu bat, ja gogorragoa ta ondo ez nuen ezer sentitu ta bueno, gaur topera. Beraz, partiduak gogortuko balitz ere, bildurrik ez. Bai, irutza zaizu, besoak erantzungo duela. Bai, nik uste daiz, eta, bueno, bero zaude hor, eta, bueno, azkenean, ba, dena eman behar duzu, geho. Bueno, pilota aukeraketan esan zenuen, behar bada beste pilotaleku batean, mingeiago ez, egingo zeniokeela, Jokin Altunari kantxa osoan, baina, hause da dagoena, Bilbon jokatu behar da, baduzu fedea konbentzituta zaude Jokini irabazti egin diezaio gezula. Bai. Ni jokoa ondo egiten badut, guste irabaziko diola. Azkenean gehiago ematen dut, bera baino gehiago emateo pilotari, eta bueno, partio ondo jatzen badut, eta zentratuta nik uste aukerak dituala. Saketik hasi beharko da mine egiten ez da, Unai? Hala da, oso garrantzitsua sakea, aber nola teatzen dugun gaur. Azkenean ba... Entrenatu dugu, entrenamenduak egina daude, orain partidua, eta disfrutatzea, gustora. Suerte izan, eskerrik asko. Eskerrik asko. Eno, Unai ere oso baikor ba. Besoak. Ez diola inolako eragozpenik sortuko, hori sinetxita behintzat, eta gainera, ongi jokatzen badu, irabaziko duela sinetxita. Kolpez gehiago dela eta. Zitsua da kolpea buruz burukoan, eta kolpez gehiago da. Guntuzi dugu Xabier ere bai, haber azken partidetako mamuak ere usatu dituen edo ez. Eta tentsio handiko partidua izanagatik, eta finalerako txartela jokoan izanagatik, hemen txen biak txantxetan elkarren ondoan daude oraingoz gerokoak, baina momentuan umore honean, eta dira Altuna eta Laso. Bai, nozpi. Ja, pilotak duen gauzarik onena. Elkarrekintakoak jarri, gero dutxan hori bai partida eta gero, elkarrekin, baina batzutan lehenengo bat eta gero bestea. Baina kurioso da, ez, hemen Bizkaia pilotalekuan, egia da, bueno, hor aldagelak nahiko handiak direla, baina aldagela errak daude, eta denak aldagela berean sartzen dira. Takoak jartzeko, eta oso leku gutxi daukate. Eraman, Martijak larri, Elezkanok ere oso larri, dotore bukatua.
Eta gauza frango pollitak ikusten ari gara. Arestian Maria Ezkurrenak egin duen hormabikoa doktorea izan da oso. Eta orain defensan lan on asko egitera bortxatu dituzte Daniel eta Julen. Begira, hemen ze pilota eraman duen errebote ondo ondotik ezker hormaioz. Gero Danielek ere oso zaila iaso behar izan du. Eta azkenean txokoan ezin hobeki. Segitu egindako Alberdik ongi hautatzen ari da, zekiotetan saiatu behar den tantoa bukatzen. Hori eskatzen zuen partidak, eia da bantaiarekin ari delatzeko kuadroetan, baina ongi hautatzen ari da. Pilotari peto-petoa da, eta ikusten ari gara, nola, ba, bueno, jokoaren irakurketa ere bai, ziur aski maizu lagundu diola, baina jokoaren irakurketan ere, jokoaren irakurketa zehatza egiten duetan naiz, eta pilotari gaztea izan, ba, bueno, heldutasun puntu bat ere baduela, ez, bere taktikoki behintzat. Martijak zortzira Elezkanoren gantxoa jaso unaik atzeraka etorri eta zazpitik eraman Maria Ezkurrenak. Martija ongi, oso ongi, oso ongi pilotaka bat bikaina izan da. Eta aurretik segitzen dute korriek, zazpina joan dira, gero amaika eta zazpi, amarreta amaika urbildu dira, baina Martijaren azken pilotaka da horri esker. Lehen da biziko eten aldi luzera, bitanturen abantailarekin heldu dira korriek. Eta gure lankideek esaten digutenaren zain gaude, baina bere alaxe egingo dugu bat, Euskal Telebistaren kate nagusiarekin, ETB batekin. Eta, bueno, ba, jendeari dagokionez, tira, zer esango dugu ba, jendea badago, beste zenbait pilotaleku betetzeko lain, baina, hau, hain da hundia. Bai, bai, hori da, batzutan politia, beste batzutan arazoa, Xavier. Bai, mila personatik gora, ez? Esan dute hemen daudela bildurik. Eta bueno, ba, Labrit bete-bete egonda egongo zen, sekulako giroarekin, egia da pixkataien hotz geratu daitekela, baina iritzen zait oso giro politia daukagula, eta jendea nahiko beroro gainera etorri dela. Bai, jendea pilota gozez etorri da, eta orain arte txaloak jotzeko aukerak ere eta motiboak ere eman dizkiete pilotariek, eta bai, tanto gustagarriren bat izan denean, gotik txalotu dituzte pilotariak eta ikusten da gaur horixe, ilusio berezi batekin aparteko gosearekin etorriak direla Bilboko Bizkaia pilotalekura bildu diren zaleak. Erosiago esango digu Elenak zein den kopuru zehatza, milatik gora bai, eta horixe, ba, milatik gora, ba, Labrit edo Astelena, ba, beterik genituzke, baina hemen oraindik beste 2000 lagun sartzeko lain leku dago, eta bueno, hala eta guztiz jendea badago eta giroa badago. Hemen 12 eta 10 aurretik dira gorriak, 100 gorri kantatzen ari dira artekariak, zein aldetara jo erabakitzeko ere ez da partida erraza, oso bai, tanto gustagarrienak azkenean Alberdik eta Marizkurnak egin dituzte, baina aipatu dugu Elezkano eta Martijari irabazi behar zaie. Hau da, ezkutuko lan ikaragarria egite dute, pilota gutxi galdu eta markagailuan ia beti aurretik joan dira. Hau irabazteko, ba, arriskatu bai, baina gutxi galdu behar da ere bai. Eta horretan agian utxe egiten ari dira Marizkurna eta Alberdi. Bai, espektakulu haiek jarri, baina besteek esperientzia. Eta horregatik diruan zalantza dago, pilota zalen gan zalantza handia, eta gure gan ere zalantza handia dago. Bueno, itzuli dira pilotariak kantxara, 12. Tantoko etenaldian gaude, badakizue 3 minutuko etenaldia izaten dela berez, eta honezkero agortu xamar dute, eta gu ba bere alaxe sartuko gara ETB baten partida honen bigarren erdiarekin eta ondoren buruz buruko partida hasi eta buka eskaintzeko. Jaun Andreok, pilota zaleok, zer moduz zarete?
arratsalde on dizuela Bilboko Bizkaia pilotalekutik. Gaur egun gaur eta bihar egun handiak ditugu. Buruz buruko txapelketa nagusiaren bi finalerdiak jokatuko dituzte. Gaur biharretan, gaur Bilbon, bihar Eibarko astelena pilotalekuan. Jaialdi apostaketa laurdenean hasi da, binakako partida agitz interesgarri batekin. Alde batetik, Elezkano eta Martija, bestetik, Alberdi bigarrena eta Mari Ezkurrena aukera oso polita eman diote. Eta merezia Azpeitiar gazteari eta orain arte ikusi dugunarekin ezin esan, alferrik galtzen ari denik. Atzetik doaz, 12 eta 10 aurretik dira gorriak. Baina tanto oso politak egiten ari da Azpeitiarra eta txalo ugari entzundu, ez berak bakarrik baina. Ondoren, buruz-buru, Altuna hirugarrena eta Unai Laso elkarren aurka partida garrantzitsu asko jokatu dituzte. Azken urte bete honetan, gaur buruz-buru, txapelketan nagusian lehen da biziko aldiz jokatuko dute elkarren aurka. Mikel Idoate, arratsaldeon. Ai, arratsaldeon, xabel, arratsaldeon, pilota zaleok. Bueno, pilota gosea badago, eta ustez ikuskizun handia izango dugu buruzburuko horretan. Ala espero, ez? Pilotaren klasikoa bihurtzen ari den honetan, ba bueno, egia da biak pixka zalantzekin eta lesio bat dela, beste lesio bat dela iristen direla, iruditzen zait partia ikaragarria izango dugula, pilotaleku exigente batean, eta partia oso irekia dago. Egia aurrekariek, ba bueno, esate dutela Altuna agian izango dela favoritoago, baina iruditzen zait buruzburukoa bai dela Lasoren modalitatea. Bere kolpearen bitartez, mina handia egin aldio Jokin Altunari, eta, bueno, Jokin Altunaren netzako ezkerrean egongo da ere bai zalantza. Naiz eta Zabaletari erraz irabazi iruditzen zait, ba bueno, esku asko gordezuela. Eta gaur asko bortxatu beharko duela. Ez dakit partia osoa iraungo dion ero ez, espero baietz, eta espektakulu handi batetaz gozatzea. Altunaren ezkerra ustez baldintza egokietan, Lasoren eskuin besoa ere bai, ustez, ez da aitzakiarik izanen, hori esan digute behintzat biek ETV laun elkarrizketatu ditugunean, eta hori xa espero dugu. Elena Azpeiti, arratsaldeon. Arratsaldeon, bioi eta arratsaldeon, pelota zaleok, ba, sekulako giroa izango dela hemen, zuek aipatu duzu helen, beteka daundirik ez dela izango, hiru mila lagun, jende asko sartzen delako pilotaleko honetan, eta datu zehatza txartelegian eman digutena 1200 sarrera saldu direla da, baina nik uste dut Altuna eta Laso jokatzen dutenean beti sartzen dela pilotalekoa, naiz eta lauterrian izan, binaka edo buruz buru atmosfera edo giro berezi bat, eta giro horixe bai somatzen da gaur Bizkaia pilotalekuan. 8 aldiz jokatu dut elkarren kontra, eta 7 aldiz nagusitu da Jokin Altuna. Ikusiko dugu ze gertatzen den gaur. Dirua apur bat buruzburuko txapeldunaren alde aterako da. Orain arteko aurrekarietan ez dago zalantzarik, Jokin Altunaren oso aldekoak dira estatistikak, baina buruzburuko txapelketan nagusian elkarren aurkako lehendabizikoa gaur jokatuko dute. Lehendabiziko partida honen bigarren erdia ia osorik eskaintzeko moduan izango gara, aurrez etenaldi bat eginik. Bilboko Bizkaia pilotalekuan alde polita hartu dute Elezkanok eta Martijak, tanto sorta edar egin dute denbora gutxian gainera, eta 16 eta 11 aurretik dira, eta tanto bukatzen denean Bilboko Bizkaia pilotalekuan daukagun berritasunaren berri emango dizuego. Nobedade bat badugu, bagenekien gaurre izango genuela, eta badugu, eta no, aipagarria da. Pilotan berria, eta bertara etorri direnentzat, beste pizgarri bat. Ezker orman, hor Bizkaia ikusten duzue, Bizkaiko ezkutua, gorenean, horren gorenean, koltsoiaren gorenean, pantalla handi bat jarri dute. Handia da, horrek zeman metro izan dizak. Ia lautik zazpira iristen da. Edo, lautik seiter dira bintzat bai. Alegia 10 metro zabal izango ditu. Eta beste 6 bat altu. Horrelakoren bat. Eta geure seinalea ematen ari dira.
zuek telebistan ikusten ari zareten seinale berbera ikusten dute hemen gozaleek, eta horrek zer dakar, ba, bueno, ona pilotalekura maiz etortzeko ohitura daukatenek, ba, horretara ohituta daude, eta badakite hemen zer daukaten, eta zer ez daukaten, etxetik ikustearekin alderatuta. Hemen ba errepikapenik ez dago, esate baterako. Polemika sortzeko. Eta orain ba, bueno, ona etortzen direnek eta telebista zemaniko partidetan, ba, bueno, hori ere izango dute, errepikapenak ikusteko aukera, eta horrekin, noski, epaileentzat ere, presio handiagoa, noski, Nafarroarenean jarri zuten pantalla bat ere, bai, baina duzu. Erabaki hartu zuten jokaldi polemikoak ez ematea, polemika esortzeko, eta, bai, neri aurrera guntza hauek asko guztain zaizkit, uste dut behar beharrezkoa girela, Xabiar, behintzat pilotaleku industrialetan jarri aldira, eta bueno, ikuskizunari ba, beste puntutxu bat ematen dio, esperientzia hobetzen du, eta rolakoetan gauza hauek egiten jarraitu bat du. Beno, 17. tantua egin dute. Elezkanok eta Martijak, Mari Ezkurrenak atzeraka etorri eta pilota hori bolea zeramaterik ez du izan, 17 eta 12. 12 eta 10 zirelarik, gorriak aurrelitik zirelarik, egun gorri kantazen sumatu ditugu artekariak, baina bitanturekin kasik parean zegoen dirua. Bikote orekatua osatzen dute Mari Ezkurrenak eta Alberdik eta Mari Ezkurrenak, atzelaria gaur egungo jotzailerik handienetarik bat da, zalantzarik gabe, eta gaur epelak ematen ari da, Jon, sekulakoak ematen ari da. Eta Unai Alberdik horrelako egoerak ongi aprobetsatzen badaki eta gaur erakutsi du hori. Eta Elezkanok eta Martijak berriz, ba, bueno, esplosibitate handiko bikotea ez dute osatzen kolpezeta, baina pilotariak dira oso, urte asko daramatzate gorengo mailan jokatzen. Martijak gaztea da oraindik, baina ia binakako txapelketa batzuk baditu jokatuak, bi irabaziak ere bai, gaur egungo atzelari txapelduna da, Danelek ere baditu bi txapel irabazirik, eta esplosibitate txikiagoa izanagatik ere, hauei irabazi egin behar zaie, eta bai, gaur ba egindakoak gehiago dituzte urdinek, baina galdutakoetan aldea are handiagoa da. Hori da, ikuskizuna urdinak jarri dute, baina esperientzia lana eta momentu askotan ongi erabakitzea ere bai jarri dute gorriek, ez. Eta hor dago aldea. Momentu batzutan bazirudien, ez, pilota lekutik atera bartzituztela aurkariak, baina azkenean Mari Ezkurrenak 6 huts egin ditu, Alberdik beste 4 eta gorriek bakarrik hiru dituzte galdutako, Elezkanok galdutakoak, baina denak errematean saiatuta eta aukera honekin eta gero asmatu behar zuenean asmatu egin du orain daukaten aldatxoa lortzeko. Ikusten ez diren gauza asko ongi egiten dituzte gorriek eta urdinek, gehiago ikusten direnak, baina denetarik onak eta txarrak. Mari Ezkurrena lauta laurdenetik ezkerrez, atzeraka etorri behar izan du Danelek eta Jaso. Pilota garbia du Berriozartarrak, haze zartada berriz. Eta Mari Ezkurrena partida oso nahi okatzen ari da. Garrak edan dizkio, zulua handia ireki du momentu askotan. Hasieran, lehenengo laupa bostantotan galdu ditu hori iru pilota, gatzekoak ez zirenak, baina handik aurrera partida oso nahi egiten ari da. Eta Alberdiri, falta zaio azkenek, ba, bueno, esperientziak ematen duena ikastea. Debutatu berria da, berarentzako partia polita, aukera ona, buruz buruko ona egin duelako, eta horrelako sariak eman barzaizkie pilotariei. Ongi probesten ari da, zenik uste tanto polita egin dituela, baina ikusten ari gara ere zer duen ikasteko. Eta ikasteko, ba, bueno, Elezkanok egiten duena du, ez? Defentsan hobetu, eta gero erabakitzeko, ba, bueno, segundu gutxi dituenean, orduan ongi erabaki. Jo, zein jokaldi egin, nola egin, baina gehien gustatzen ari zaidana hau zera. Ausarta dela, eta ez dela kokitzen, aurrera egin behar duenen, aurrera egiten du, batzu bezki atera ez ezkio, baina espektakulu ere jartzen ari dut. Eta ezkerra irea oso ongi manaiatzen du mutiko honek. 8 egindako ditu. 2 dejadaz, 4 gantxoz, eta 2 ezkerra irez txokoan pausatu. Eta hori zeinen erki egin. Eta aldeak
murrizten ari dira orain. Bai, ze pilotari galtzen ez dutenean aukerak dituzte beti tantoa modu eroso batean lortu alizateko. Frontisetik hurbil aukerak sortzen dizio Marizkurrenak bere aurrelariari eta hor alberdik asmatzen duenean, orduan tantoa erraz lortzen dituzte. Erdi erdiko sakea. Jaso Martina. Eta Mari Ezkorrena ezkerrez diotzera behartu. Indartsu Danelek ongi eutxe dio. Julen. Hortzi eta laurdenetik Mari Ezkorrenak. Ia bertara. Zeus. No, zazpitik jo du. Marrera. Bila doa unai. Ez da sartu. Bien tartera. Oso ondi, Marteka. Bolea loratu Adanele. Txokora efektu ondiarekin. Jaso unai. Martija. Mari Ezkorren aseiti. Eta zazpian bazterrari itxatxita jarri du gainera pilota. Amasei eta amazazpi, tanto bakar batera jarri dira Baikoko ordezkariak. Eta gaur lan bikoitza izango du Jon Mari Ezkorrenak, ez da? Dutxe hartzeko betarik ia gabe, xeri beharko duelako. Unai Elasorekin aholkulari edo botilero lanetan. Takoak entzeko larri biliko da. Amabi amalau minutu izango ditu. Bere partida amaitu eta bigarrena hasi bitartean. Eta dutxatu ingo litzateke, baina takoak kendu eta gauza asko egin behar izaten dira. Eta nik uste partene dutxatu gabe eseriko dela. Mari Ezkorrena Elezkanok boleaz erki erantzun dio sakeari. Unai pasatu egin du pilotak. Mari Ezkorrenari begira geratu da eta honi motz xamar eta gainera ezker horman gaiztotu zaio. 18 eta 16 aurretik dira bigarren etenaldian eta lehen etenaldia izan duten alde berberarekin. Orduan 12 eta 10, orain 18 eta 16, 22rako berehala gaitu zue partida honen azken kintzeekin. Sakea Danelentzat, Zaratamarrak sakez egindako bat du, orotara 6 egin eta 3 galdu, Alberdik 8 egin eta 4 galdu. Eta atzeko kuadroetan Mari Ezkorrenak Martijari askoz gehiagotan erakutsi dio bizkarra alderantziz baino. Baina Martijak bi egindako ditu eta galdutakorik ez. Mari Ezkorrenak berriz 5 galdutako bai, baina galduak 6. Ez talde erabakigarririk. Danelen sakea. Lauterdian pumpa. Motzean, hoi baino laburrago ateratakoa aurreratu eta sotamano zeharki erantzun dio azpeitiarrak. Mari Ezkorrenaren zat pilota garbia, ongi jaitxia. Bila doa unai, keinu. Atzera. Sotamano zeutxi Martija. Iurritu du, jaso Danelek. Bien tartera zoragarria. Edatman Martijak. Baina hori eramaterik ez du izan Danelek. Txaste egin du pilotak. Zeien ederki mugitu duen. Eta defentsan zer nolako pilotak eraman dituzten Elezkanok eta Martijak. Biek ala biek. Bai, ze Alberdiren gantxoa oso irekita zijoan, abiadura undian ez, baina hor Elezkanok pilota bat gehiago jotzera behartu ditu aurkariak, eta gero Martijak eraman duena, benetan milito undikoa. Kontutan hartuta gainera zelaria dela, talbotiko mugimendu horietan ez dagoela hornitua. Pilota pasata zuen, tala ere frontisean jarri du. Baina ikusten da, urdinak martxan jartzen direnean, bere abiaduren bitartez, lehenengo Mari Ezkorrenak egiten du tantoa ongi prestatu, eta gero Alberdi ere ongi erabakitzen badu bere gain dagoela garaipena lortzea. Hutsak eta batez ere
bortxatuta ez diren utxoiek pixkat saiesten badituzte, orduan irabazeko aukera handiak izango dute. Oso erraz ekarri dutelako partida. Ikusten ari garelako erraz nagusitzen direla eta Marizkurna jotzen duenean ba minik eragarria egiten duela. Alberdiren ezkerra irea luze. Txapara joan zaio Daneli. Emezortzina berdin. Arrapatu dituzte. Arrapatu dituzte, bai. Eta oso azkar gainera, Xabier Bazirudien partida era bat hautsita zegoela. Mazazbita mabi. Zijoa zen, eta aipatzen ari ginen, ez? Bixkat esperintziaren lanak, eta nolakoak ziren. Baina ikusten da gazteek duten boterea eta abiadura ere esperientzia dimin handiagoa egiten diotela. Kirolan abiadura handiagoa ematea edo abiadura handiagoan jokatzeak ba, markatzen dituelako diferentzia. Eta hori ikusten ari gara. Galdukatako berberekin jarraitzen dute urdinek eta erasoan asko zehiago asmatzen ari. Hasieran iru eta huts eta bost eta bat aurretik izan ditugu Elezkano eta Martija, gero seina, zazpina, amaika eta zazpi berriz ere gorriak aurretik, erosiago amasei eta amaika ere bai, baina une honetan berriz ere pare-pare handira eta partida zabal-zabalik atzera Marizkurrenak. Bederatzitik Jaso Martijak Alberdik txokora. Ongi Danel. Pasa. Bolea. Goian izan dela adierazi batzeko epaileak. Niri ez zait iruditu. Aurrekoak atzekoari jaramon egin dio. Bueno, ba, lehen aipatu dugun hori epaileen ganako presioa. Ma galduk erretik abena. Ikusiko aldu errepikapenik, zuek bai, zuek ikusiko duzue. Hemengo zaleek ez dakit denagor dira pantailara begira. Bai ez ematen du, hor txeuzue Alberdiren eskuinka da, eta. Ona. Magiana, epaile garrazoi. Nik uste epaile garrazoi dutela. Epaile garrazoi. Horain jotxaloak epaileari. Maten batik orain dik, ona izan dira, esaten du. Imaginatazu ez zuzenean, zinen zaila den. Nik ere, netzako ona izan da, ez zuzenean ikusita, ez zait iruditu txapa ukitzen zuela, baina errepikapenean argi ikusten zen. Zalentza eta berazgarria eta ederra da, baina ze presio epaile izan ez dakite, iritzi bera ote duten. Epaile ez dute begiratu, Elena. Bada ez bada. Eta zaleek bada ez bada txistu, nahiz eta asmatu txistu. Danelen gantxoa goitik bera, motz-motzean bikaina, 20-18. Joko ez joko, baina gainean, baina gairean zituela, eh? Bai, eta momentu gainera garrantzitsuenean. Zazpi egindako Danelek. Bai, Danelen jokoa beti izan da antzekoa, baina hobekin egon denean, txapelak lortu dituenean, horrelakoetan asmatzen zuen, gehien bat. Moen partiaren azkeneko txampan, atzelariak ja behar zuenean, eta horrelako eta beti asmatzen zuen errematean, eta aurten agian hori falta izan zaio, ez? Momentu horietan erabaki garri izatea, baina gaur behintzat horrein arti izaten hori da. Sakea benetan bortitza, eraman egin du Jonek, bien tartera Danelek, Jaso Unaik. Urrutira Martijak, lekurik izango aldu. Bai. Izan du ozta-ozta eta eraman egin du. Martija, Sotamanoz.
Ari Ezkurrena gastindu orain eskuin beso hori ongi jartzen bada pilota ederra du Luze Xamar moztua Alberdi berriz bere burua saldu du atzera Danelek besagain Bila doa ez da sartu ongi Martija Ariez Correa, Zazpi Terditi. Aztertu gainera. Eraman, Martija, Gunai. Zuzenean Zabalera joan da. Elezkano eta Jaso. Sotamanoz, Eutsi Martijak. Ezker Sotamano Alberdik. Eskuin Sotamanoz, Jaso nolabait Etxeberritarrak. Danel. Erra. Eraman. Berrio zartarrak. Sotamano zorain hori ere balekoa. Hormabiko haunaik. Eta behartuta iritsi da Danel. Eta gure bi kameren artean hor joan. Arrastan joan da. Ja, sotzerik ez du izan nola nahi ere. Tantoko horra jokatu dute. Berreun eta berrogeita lau pilotaka da orotara eta lan asko egindako tantoa izan da eta pilota zaiak eraman dituzte urpinek ere Mari Ezkurrenak eraman duen ura etzen batera erraza ezkerra irez eraman duen ura eta hemen Luze Xamar jotakoa izan da Elezkanorena berak eman dio Alberdiri sartzeko aukera eta oso ongi du jokaldia eta hemen txegu zuen lehen da bizikoen jodu baina ez du jesotzerik izan eta noraino joan den emeretzi eta hogei Javierrek Zumaiatik argazki errat bidali berri digu eta argazkian ez da aspaldi aspaldiko argazkia urte txobatzu bat ditu baina zenbat izango ditu bosten bat eta argazkian horra ageri dira azkoitiko lau profesional hoi Jokin Errasti Atano amargarrena Lusieno Atano amabigarrena Alberto eta atzo pausatutako Modesto Andueza, Andueza, hirugarrena. Goian bego Modesto dio Javierrek eta bai. Goian bego Modesto. Gaur, laster, arratsaldeko zazpietan izango da. Azkoitiko parrokian hileta. Partida berdintzeko aukera. Urdinentzat. Ezkerrez. Asko arrotu eta atzeratutako pilota, baina Zabaleko arrastora joan zaio ba. Bai, partida osoan ikusten ari garena, antonetan ikusi dugu. Urdinak agintzen, urdinak hautsi nahian, baina partida ekartzea lortzen dutenean, berriz ere galdutakoek kondenatzen dituzte. Eta gorriak, ba esan barra dago ezkutuko lan ona egiten ari direla. Egia da, Lezkano jazazpi dituela egindako, baina bien artean galdutako gutxi. Eta bere ezkutuko lan horrek, ba, badiru disari emango diela. Eta Jose Mairen beso mezua, lehen txago esan duzue, esplosiboak direla. Alberdi eta Mari Ezkurrena, Mari Ezkurrena da, bereziki, esplosiboa. Eta dio, Andueza baizela, esplosiboa. Ba, bai, Andueza hirugarrenaren eskuina, elektrikoa zen. Sekulako esplosibitatea zeukan, beso bizi horietako. Nerbio purua, eta atzelari ikuskarri honetan, eta maila hundikoa. Urte askoan, profesional izan zen,
berrogeitaka urterekin erretiratu zen orduan, ohikoa zen orain. Hori da, orain. Salbuespen bakarren bat izan dugu, azken urteetan hemendik aurrera zaila izango da. Ederki eitsitakoa. Luze, motzean txokora Danelek, bolea luze, indartxu, txokoan dejala, oso da baina, Mari Ezkurrena iritsi egina jaso egindu, urrengoa berriz kumpalazten eraman du, pilota garbia du Martijak, atzera eskuin sotamano, eutxi baino gehiago, zazpira Mari Ezkurrena. Azkenean ezkerrez jotzera behartu du, horretan asmatzeak asko balio du Mari Ezkurrenaren kontra, eta gaur askotan asmatu du Martijak. Eta sendotasunik, ofiziorik haundiena duen bikotearentzat azkenean garaipenak, alderik haundienak beraientzat izan dira, gehien gehienean aurretik joan dira, urdinek pasa dituztenean ere tanto batten aldeadekin edo, jarri dira aurretik zortzi eta ez bederatzi eta zazpi ere jarri dira. Ez orduan ere korria ziren aurretik, zazpi eta sei aurreratu dira urdinak, eta uste dut orduan txe bakarrik. Berehala izango gara partida honetako protagonistaren batekin, aurrez minutu bateko etena egingo dugu iragarkietarako. Hogeita bi eta emeretzi garaipena Elezkano eta Martijaren zat izan da, galtzaileetako bat du ondoan Elena Azpeitiak, Alberdi bigarrena, Alberdi gaztea. Alaxe da, Xabiar, eta normalean pilotariak galtzen duenean, ez du gustoko eta ez da izaten oso alai eta pozik, baina ez dakit berak esango digu nola dagoen, Unai Alberdi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz zaude? Bueno, ondo, ni uste partidu gogorra jo dula, politia, etzan ere mailago partidua, baina bueno, ni uste partidu txugun bat jo dutela, Jone asko lagundu dut, eta bueno, ni uste txugun jo dutela eta nahi ondo moldau nitzela. Bueno, gauzak ondo egin dituzun seinale, pentsatzen dut, sari bat bezala hartuko zenula gaurko partidua, ez da, Unai? Bai, noski, ez esan bezala ez da nire mailago partidua. Baina, bueno, jarri ziela ikusin unen, bueno, pixka bildurtu nintzen, maia hortako partidokin, eta, bueno, gaur bat depresio betorri niz, nire aitea, eta, bueno, nik uste nahiko ondo gatu betela, esan dut emezela bat Jonek asko lagundu dit, baina, bueno, partidun burruka hortan hiliga eta ez da gutxi. Bueno, hor leheneten aldeitei bueltan alde handixamar hartu dute, baina ez duzu da amore eman, eta berdindu ere, mezortzien berdindu duzue, gero, bueno, detalia, pixka bat azkenean ofizioa nagusitu da, ez da, una, eh? Bai, izan dut zunez, behai gaurti jundi, partidu guztien esan nuke gaina, zibuen, hola, tartea hundi gatatzen, baina hor txe beti behai gaurretik, gau tartea batea egunen, tenalditi gueltan pelota berria eta eguka, Joneke tartea hundi xoek irekitu, eta nike pelota gai eukit, eta berriz ze partidu egertura du, baina ez da iraztik eukit, eta zaurin nahi mozitik, eta ez da bestik. Egindako, tanto mordoska dauzkatzu, onai, gero galdutakoetan ere aldea izan da, eurak oso bikote sendoa osatu dutelako ez, eure. Bai, ez, esan izuten, aukerak desende eukitut, harrematen nahiko ondo ikusen ez, binaka, hilabete baino jo ibili benioan, entramentuik, apenas ez detin, eta, bildurruxioa neuken, baina, nik uste, partiu txugure jo betela, eta guztu guztetxea. Nork irabazi behar du orain, gorriak edo urdina? Ez dakit, ez, bete partido, ikusi ja lasok, zera guztaldi eman ditu nahi arte, jo gineko, bi partidu, oso zei zituna, nola irazitun, eta, bete partido, eta onna iraztetazela. Eskerrik asko, Unai. Ale zurilin. Unai Alberdi, gustura emandako aukerarekin, pixka bat beldurtu ere egintzela, oraindik ez da, hau, nire maila, ez da hau, esan du humil,
baina doainak erakutsi ditu bai. Elezkanok 7 egin eta 5 galdu, Alberdik 9 egin eta 5 galdu. Sakez egindako bat izan da, Elezkan horrena, motzean eta bihurri ateratakoa. Airez 4 egin ditu Elezkanok, 6 Alberdik. Tejadas 3. Azpeitiarrak, moztuta bat, Zaratamarrak. Eta atzean egindako bat ere izan du Elezkano bigarrenak. Eta Daniel ere, aspaldian bere ohiko jokotik behera aritu ondoren, gaur dezentez hobeto sumatu du. Martijak 2 egin, galdutakorik bat bera ere ez, Mari Ezkorrenak 5 egin eta 8 galdu. 485 pilotaka da, gehien Mari Ezkorrenak, Martijak baino bat gehiago. Ordu bete eta 2 minutuko iraupena, 22 eta 19 eta irabazleetako baten ganagoaz orain Julen Martijaren gana. Alaxe da, Julen Martija, zorionak. Eskerrik asko, Lena. Bueno, lana egin behar izan duzu, egia da, beti aurretik ibili zaretela, baina, bueno, ez lanik egin gabe behintzat. Bai, guste partidu nahiko gorra izan dela, ba, esan duzun bezala, beti pixkat bentaja lortzen genuen, baina beti berriro tortzen ziren, eta hor bigarren parten, ba bueno, 12 garren tanto eta gero batzuk kostain zizkit kentzea, eta hor Alberdik ba, bukatu ditu batzuk, baina bueno, orokorrean ikuste gustora sentitu nahi zela, azkeneko partiutan baino beto, eta irabazita ba, pozik. Bueno, zenbakia oso onak dira, ez duzu pelota bat bera ere galdu eta bi egin dituzu. Bai, bueno, beti saiatzen naiz gutxi faiatzen. Eta bueno, gaur nik uste hori lortu duela. Jonek nik uste asko jodiola pilotari, azkeneko partidotan bezala. Baina bueno, nik uste nahiko ongi utzi duela hor atzetik. Eta bueno, batzuk igual ez ditut gozatu, baina ba, gehiena gozatu ditut. Eta nahiko gustora sentitu naiz. Bueno, Julen, orain buruz buruko partidio importantea, garrantzitsua dugu, lehen final aurrekoa jokoan. Aure ez da bustiko, Xabier ez zaite iruditzen, baina tira, nik pronostiko eskatu behar dizut, Julen? Fua, ba, ez da erraza esatea pronostikoa, ez dakit. Nik uste partidu gorra izan behar dela, nik uste biak ja ongi daudela, ja errekuperatuta, eta nik uste partidu onbatik ikusi behar dugula, seguro. Ez dakit zesan nork irabazi behar duen, baina bueno, azkeneko partioan Altuna oso ongi ikusi nun, ja eskuarekin errekuperatuta, eta Altuna euneko eunean dagoenean, ba, gibonela jokatzen duen. Orduan, ba, euneko eunean baldin badago, igual pixkat beraren alde ikusi dut partioa. Bueno. Zeo zer esan digu, eskerrik asko, Jule, zorionak. Eskerrik asko. Dezente guztira, Jule. Bueno, ba, apustuak ere horixe diote, 180 Altuna favorito. Ikusteko izango da gaurko buruzburuko hau, ez zaitezte urrutira joan bere alaxe gara eta. Altuna hirugarrena alde batetik, gaur egungo txapeldun handia, hiru espezialitateetan, txapeldun aldi berean. Hiru espezialitateetan txapeldun izatea ikaragarria da, baina aldi berean izatea oraindik ere zailagoa noski. Bueno, ba, gaur egungo lauterdiko txapelduna Julen da, Lasoren aurka irabazi zuen hain justu finala. Gaur egungo Binakako txapelduna Julen Martijaren laguntzaz Jokin Altuna da, Laso eta Imatzen aurka irabazi zuen hain justu finala, baina buruzburuko finalik ez da izanen elkarren artekorik. Horretarako, hori saihesteko, biek beren multzoan lehen bizi edo biek beren multzoan bigarren geratu behar zaukaten. Laso B multzoan lehen postuan geratu da, naiz eta hirugarren partidari buko egin. Altunak berriz bigarren jardunaldiko partida jokatzeari uko egin eta ja aukerak galdu egin zituen multzo buru geratzeko, eta horrek ekarri du elkarren kontra jokatu beharra. Finalerdia
beste finalerdia bihar izango da Eibarko astelena pilotalekuan, maila handiko aurre ere. Joseba Ezkurdia batetik. Buruzburuko finala falta du, buruzburuko txapela falta du, hiru espezialitateetan txapeldun izateko. Bestetik, Erik Jaka, ark profesionaletan bi final ditu jokatuak. Eta duela bi urte buruzburukoa irabazi egin zuen Altunaren kontra. Eta urte berean lauterdikoa galdu Altunaren kontra ura ere. Eta giro ederra daukagu, Mikel. Giro ederra daukagu, Xavier. Bai, Benjamin Lezkano, arratsaldeon. Arratsaldeon, Elena. Aze giroa dagoen Bizkaia pilotalekua. Bai, bai, gaur armaia bete xamarra daude. Osa maten du golako iztia. Gainera, bi pilotari hauek kantxan daudela giro berezi bat sortzen da. Bai, bai, gaina diru desentea dake bilak eta pixka moizenea da. Azpitik gantzik gara laroi eguni, geho laroi tamar da parien egin da, osea, que bastante parexu dago. Eskerrek asko, Benjamin. Zuedi, hau. Biek ere diru desente daukate, esan du Benjaminek, ez Tanoski pilotarien kontu korrontea zedo poltsiko azari, bataren zein bestearen aldea apustu egiteko dauden ez baizik, apustu egiteko prest dauden ez baizik, eta nonbait, biek ere badute nork beren aldea apustu egin. Lehendabiziko sake Altunarentzat. Alde handirik gabe apustuak, sakea benetan bikaina, edaman Unai nola gainera. Urrengo pilotakade ere gurutzatua, Jaso. Oinetara jokatua, ongi Laso. Ezkerra ire Altunak. Atzera orain, ongi Unai. Ezker sotamano Altunak. Gantxo bizia, bildu. Atzera Unai, eraman Altunak, azte tantoa jokatzen ari diren. Gainean alda, bai, gainean da. Ederra, tantoa, azte ikaragarria eman dio. Ikusteko, ikaragarri, ikusteko izan da lehendabiziko tantoa hau. Benetan ikustekoa, nola jokatu duen Lasok. Altuna ezkerrez eman nahian somatu du, sotamanoz jokatu nahian, badakin nila soazko horregatuko dela. Baun aurrekoan zaletari gertatu zitzaio nahi zertatzeko, eta gero nila so, hasiera elektrikoa eman dio. Angelua kongi aurkituz, inolako respeturik gabe, aurkariari ezta partidari ere, eta oso usart. Usart izango da, gaur Lasok mantendu beharko duena, irazine badu behintzat. Eta baita iraupen fisikoa ere. Bai, bai, partida gorra izateko itxura oso osoa dauka. Bai, baina Laso ere azkar jokatzen duen pilotaria da, eh? Hau da, tanto luzeak egon aldira bai, baina Lasoren erritmoari ere usteko lana handia egin behar da, eta Laso nahiko elektriko jokatzen du. Tanto asko ere azkar bukatzeko gai da. Baina elkarren kontra jokatu dituztenetan azken zatian nagusitu izan da Altuna. Bai, eta azken zatira berdinduta iristen badira, bagian orduan Lasorentzat izango da egoera zaiena, ez? Ze iraganeko mamuak eta partiak buru etorri alko zaizkio, eta orduan erabaki behar da ongi. Eta Altunak hori badaki, noski. Altunak badaki, 15-17 garren tantora, saiatu behar dela alden eta hurbilen iristen. Ze handik aurrera normalean berak kudatzen ditu okeriak baino hobeto egoera horiek. Lehen da biziko tantoan 18 pilotaka da izan dira. Bigarrenean 6. Zazpigarna behar zuen hori. Gehiegi gurutzatutakoa izan da hortxe duzu. Arrastuaren barruko aldean, baina arrastu aukitu egin du. Bana beraz. Horain arte, sakeari ez zinizan diote eusi, ez batak, ez besteak. Jokin. Oso, desberdin da sake hau. Erantzun ahul txamarra. Ormabikoa, kanpora. Batere indarrik ez zuen pilota horrek denan norberak egin beharrekoa zen. Eta kaskarra izan da, Altunaren Ormabiko hau oso arro irten zaio eta kanpora. Aukera garbia izan du, orain arte izan den aukerarik garbiena.
Sutsua. Bai, venga, gustako zaio, venga. Hori, aurretik hartu altura, baina gantxoa, baldima dago zura aurretik, saiatu oinetara, bale? Ez arriesgatu gehiagi, baina oinetara, venga. Eta Mari Ezkorrenari eman dio. Dutxatu eta aldatzeko denbora. Bai, bai. Eta takoa kendu eta denak egiteko. Oraindik zer ditan dago, baina... bai, bai, eman dio. Tarrazi du, gehiegi ez arriskatzeko eskatzen dio, batez ere hasieran, konfiantza hartzen joateko, eta zalantza duenean, behintzat pilota hola arrorik ez joktzeko eskatzen dio, erasora pasatzeko ez bada behintzat. Eta horretarako, ba, hori da, oinetara jokatu, eta altuna botera jokatzera behartu. Sake gaiztoa, jaman altuna. Nola? Laso, ongi atzeratua. Eutxi jokinek. Bolea zeraman, Laso. Este bolea bat, aurreratu egin daunai, Sotamano ederra jodu. Eutxi amezketarrak. Atzera, ezker orman sartu zaio. Eta arrisku ikaragarriarekin jotakoa izan da gantxo hau, txapara joan da, bestela, nik uste, gorri behartzuela tantoak. Eta, asko gurutzatu baitu. Eta detailea, tantoa bukatu eta Laso ospatzen hasi da, eta Mari Ezkurrena oso azkar iai altxatu, eta lasaitasuna eskatzen zion. Lasai, Alba, lasai, ez zen hori galdu. Motxea, motxea, tu airea jutearen, Jokin. Ben ikusi da, ze partida gutxitan okertzen den horrelakoetan Laso, baina altuna sortzen duen errespetua, Iotaka da bohara aurrean uztekoa zen, baina kariek horren errespetua handia diote altuna frontisetik gertu egotera, ze horrelakoetan askotan okertzen direla. Eta hori izan da, Lasoren kasua, altuna gutxigatik. 500 azu, 1000 azu. Iru eta bat aurretik, Laso eta dagoeneko hasi dira artekariak urdin kantatzen. Eta Lasoren arriskua eta altuna saiesten saiatu beharko dena, baina zaila da, betik jotzen duenean da, Pilota betik hartzen duenean, orduan irekitzen du zulo handia, altuna ja 6. 7. kuadrotik defendatzera behartzen du, eta horrelakoetan hartzen du pixkat diferentzia edo nagusitzen da errazago nahi Laso, betik jokatzen duenean. Otzean eta oso biurri ateratakoa, Lau eta bat, sake zause lendabiziko tantoa. Alde polita, hartzen ari da Laso. Hogeita emezortzi pilotaka da, luzeenak emezortzi izan ditu, laburrena, azken hause. Oso sake hona izan da, oso azkarra, azkaria botez jokatzera behartu nahi zuen, altuna ez zaibiz jokatzea nahi zuen aldiz, eta azken Laso entzat tanto. Borja altuna gaur ere, Jokinen botilero, lehen usua. Eta hemen Juan Martínez de Iruk mokantatzen ari dira. Hemen da Ibero Arra, Radio Euskadirako komentarista lanetan, eta hau ere sake gaiztoa, botez jaso, baina kanpora joan zaio altunari. Azken bi tantoak sakez egin ditu Lasok eta bost eta bat aurreratu da. Bai, Xabi, eta niri altunaren ezkerrak zalantza asko sortzen dizkit, eh? Ongi dagoela ez dakit, baina uneko dunean ez zait iruditzen dagoenik. I ulertzen dut ere, altunak ongi dagoela esatea, ze bestela badirudi eskusatan eta ari dela, baina berok eta lanetan ez dut pilotaka da luze bat ere jotzen ikusi, eta horrelako jokaldi azkarretan ikusten da ez diola eskua garbi sartzen. Abuztuan, buruz buru, atan erugarrenean jokatu zutenean, bost eta huts aurreratu zen, nahi Laso. Hor ikusi duzue, Juan Martínez de Irujo. Hor ikusi du bere burua. Hau luzeako ateratakoa, eraman jokinek indartsu gainera. Ez du eskuan behar bezala sartu. Bizkarreta gerendia ingo pilotariak, bi eta bos, sakea berreskuratu du altunak. Hor eman egin dio, eh? Hor eman egin dio, bai, eta arriskatu beharko du, Xabier. Aur altunak asko arriskatu beharko du. Pilotari eman, ezkerrez ere bai defendatzen duenean, eta batez ere sake eta sake rematean. Ze Zabaletaren aurka, bueno, Zabaleta atzelaria zen, baina beste honoren aurka ere, berak sake rematean asmatzen duen ez da bakarrik kantoak erraz gortzen dituela, baizik, eta zer nolako presioa sartzen dion aurkariari
aurkariak erasaten duenean edo gero sake hartzen duenean ere bai. Aurkariak badaki, hone berriz ere aurkariak sake, altunak sake hartzen badit, erraz egingo dit. Eta orduan normalean aurkariak prezipitatu egiten dira. Horregatik da inarriskutsua altuna buruz buruko leia hauetan, beste gauza batzuen artean. Berak sakea duenean oso erraz egiten duelako, aurkariak sekulako presioa duelako. Txapelduna den sakea. Lauterrian pumpa. Sakea zona. Eta ez da iritsi. Hiru eta bost. Atzera egin behar izan du Lasok. Aurretik atera dituenen oso antzekoa izan da. Aurrekoan jaso ditu. Hau ez. Eta Xabier aurpegi ezagun dezente gaur Bizkaia pilotalekuan horien artean Goenatxo bigarrena aitasemeak Goenatxo aitasemeak etorri direlako. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Gozatzen orain arte ikusitakoarekin? Bai, bai. Lehen da bitxiko partidure oso politia zunda eta aurre ba ikustea ba oso partidu nahi joela. Bai. Lau azkoitia retorri zarete elkarrekin gaur Bilbora. Bai, bai. Atzalde pasatorriak eta nik uste ba zera, karri duela politia aidala partidu eta gustora, gustoa. Hori tori bai? Ez dago favorituik hemen zaki hartzenak gauzek hau zein lik eta bilik ondo edi eta ikusiko da, ber, nola bihuen azutua. Eskerrik asko. Zeuei. Juan Jose, una nue, Goenatxo, bigarrena harria sotzaile ikaragarria izan dakoa. Eta orain sakez bi segidan egin ditu altunak atzetik da oraindik baina dagoeneko berriz ere hasi gara artekarien ahotan ehun gorri entzuten sakearekin asko asmatzen ari da eta sake hartzen duena sekulako errespetua sartzen du azkeneko sake hau eta aurreko ere eramatekoak iruditu zaizkit baina mentensioa nabari da. Hau ere, gaiztoa, eraman ordea Laso, sotamanoa bikaina. Jaso, botez jo behar, txokora, ez du asmatu. Erabat gozatu gabea hori ere, bolea zormabikoa, unai, ongi atzeratua. Eutxi, amezketarrak, astindu berriz ere Nafarra. Biladoa unai, biladoa. Hortxe da. Zuzenean zabalera joan da, eraman eta tantoa gorri. Zuzenean zabalera joan da amezketarra ez dio ez erraskorik egin iritsi ere justu xamar iritsi da eta behar bezala orekatuta ere ez du jo pilotaura baina oso aurrean zegoen unai pixka bat gainera etorri zaio Bosna berdin partida etetea erabaki du orain Nafarrak begira hemen txeguzue pixka bat pasa eginda altuna ezkerrez desente desorekatu da jo du Azpi-azpiti zijoan pilota azmuturrekin jodu Bosna iragarkietaragoaz. Hoi zeatu, beha ebitatu beha ju, hor guain josizko bi pelota zo bat txoko eta beste zahalea beha plaferra jatu. Bolea eta jo behar bak, ondo zeo, tarten, txokoa zeatu jo mote, boten zein behar dik ba, eh? Bale, luze zeatu, bale, beha golpea presaka botatzen ari deketa, bale? Venga. Baina hau de lasai, eh? Hasi besterik ez da, eh? Baina lasai. Hor. Aurretik ematen diozunean, problema asko ditu ekartzeko, eh? Uste nahi dizkizu batean. Bale, bai, bai, venga. Venga, ete lau, ba. Bazten, bale? Venga, berriz ere, eh? Ongi kolokatu eta batez ere hankak, bale? Azkarrak izan, bale? Nabaritu azkarrak dituzula, bale? Venga, hori izango da dena, bale? Venga. Apo nahi. Artuko dugu sakea berriz eta berriz zakada bat, bale? Venga, Unai, va, apa. Vale, venga. Uy, Derek, uy, Derek, venga. Maia hundiko pilotarien arteko norgeia oka ikusten ari gara. Irudietan duzue, Carlos Arguiñano ere. Altuna eta Laso.
Pare parean oraingoz Bosna amezketarraren sakea. Hori ere gaiztoa. Nahiko egin du. Alde aldera kolpea tira eta Jaso atzera altunak. Oso atzera seiterditik Jaso. Gantxoa bikainea. Zeinen ederki jarri den. Nola ikusi duen pilota horrek nora eta nola erori behar zuen eta zeinen erki bihurritu duen 6 eta 5 eta oraintxe aurreratu da lehendabiziko aldiz Jokin. Bikain altuna dituen aukera guztiak ongi baliatzen ari da, buruz oso zentratuta ikusten dut, sakiarekin asko asmatzen ari da eta gero aukera duenan aurrera pauso bat eman eta hemen da arriskutsu. Bigarren kuadroan gantxo jartzen badu, horrez du barkatzen amezketarrak. Jose Ramonek Ibarratik, nik altunan kontra enik jokatuko txikleik ere. Horain azpi azpitik ateratakoa, ongi moldatu daunen. Zabal-zabaletik altuna, berriz ere gurutzatu. Bila doa, bolea bizia, Jaso Unaik, Jokin, ez du arrotu, behartu du alere. Botez amezketarra, oinetara jokatu, eraman Lasok, altuna, ez du gozatu, baina bihurritu bai, kontrakantxatik, moztu, hau ere tanto gogorra doa ba. Laso, bolea altunak bihurritu. Txokoan pausatua, ezker ormaio eta irten egin zaio bere burua saldu du bizkarretarrak eta gero buruz gain pasatu dio pilota. Orain arteko tantorik piloteatuena izan da, 21 pilotaka da jo dituzte. Eta altuna 5 eta 1. Venga, hor sufritu bardu. Galtzen joan da. Hor sufritu bardu. Beste bat. Baina orai sei tanto egin ditu jarraian. Eta... Horain hartu arnatza, eh? Perfekziotik oso gertu. Perfekziotik oso gertu. Altunak nahi duenera jokatzen ari dira. Bia frontizetik oso gertu. Pilotaka da azkarrak. Laso ez du lortzen. Dominatzea hasten. Ez du lortzen lasaiago jokatzen eta hori da berak behar duena. Botera gehiago jokatu, pilotaka luzeagoak, kondizioa ez du hartu eta aldiz altuna kontrakoa nahi du eta orain altuna sakia duenez. Berak nahi duen jokora jokatzen ari da, erreakzio oso na. Amezketarrena, zeitan tokarraian eta ja markagailuan goitik dago. Eta Laso pixkat erasan ikusten dut, ideia hola argirik gabe eta aldiz ideiak oso argi dituena altuna da. Bedaioko arkaitzek zeinen erraz egiten dituzten gauza zaila. Jokin! Eta sakez asmatzen du, asko asmatzen. Ezin dolotu zelagu. Sake guztiak toki berera. Laugarren kuadro terdinguruan. Oso sake azkarra, baina laugarren kuadro inguruan ezker horma ukitu, eta bera egiten duzik zuen izian pilotak. Uste maduzu, oso ongi paretara, bi pausu atera, eta listo. Zazpitik ongi gartzen zu ere, venga, ba. Eta hori da, Mariezkornak eskatzen diona, horrelako satke baten aurrean, hobeda atzera bi pausu eman, eta botera arrestatzea, airez arrestatzea baino. Egia da ere bai, beste dozen aurkaren aurka, babeno, lasaitasuna handiagoa duzula, baina aurrean Jokin altuna dagoela. Eta hirugarren kuadrotik ere, sake errematean, botea arrestatzen baduzu, erraz bukatzeko gai da. Altuna hirugarrena. Hau ere bikaina. Ongi eraman du Laso, botez jarri da altuna. Eta pilotaka da ederra jo du. Honetara jokarazi, beherak ere bai. Laso. Botez. Ordu aukera Laso. Deja da, ez oso ona iritsi eta atzeratu altunak. Jokin jartzeko demorarik baldu. Deja da ala moduzkoa, ez du bat ere gozatu nahik ere. Larri dabil bizkarretar. Bai, oso larri. Larri dabil. Baina txapara joan da Jokinen azken errematea hau. Hau ere tanto gogorra izan da. Oso gogorra izan da. Beste 16 pilotaka da jo dituzte.
eta eunerako pilotakada bakarraren faltan dira. Lasoren sakea izango da, partidako eungarren pilotakada, aleko agotima da. Aterazen zu ongi, baina zegoen iruan. Denengo haiman, altura eman, eta urrengoa gota nahi dozu. Beste pilota bat, berria bestela. Luze beak nahi dekonea, guen momentutan dezinetze biek, joio kanketa, atzea itxia hula, txokoa, ezinetze biek eta, venga, oin nahi dik airea botatzea, venga. Baina egia dare bai, horren joko azkarrean oso zaila dela ongi erabakitzea, Eta ja, bost pilota atik igotzen direnean, ja, pentsatzea zaila da, eta horregatik horrelako, ba, bueno, batako esterea okira ongi erabakitzen izkio. Vale, bilatu sotamanoa, erritmoa sartu, vale? Eta sufritu behar denean, sufritu, vale? Venga, eutxi! Eta hemen egia da, ba, bueno, bataia teknikoa daudela, taktikoak, baina bereziki guru, bataia mentala, edo buruaren bataia da garrantzitsuena, eta horretan batzutan laso pixkat prezipitatu, ikusten du, Xabier, hasieran ongi hasi da, ideia garbi, oso ausart, baina ja, azkeneko bost seitan dotan izan ditu aukera gomitu batzutan ongi pilota pixka gozatu eta dominatzen hasteko, eta ez da fizikoki den, baina ez du ongi erabaki. Eta lehen da biziko aldiz, ikusten ari gara laso erabaki egertzeko garaian eta urtengo txapelketan erratu xamarrik, baina jakina lehen da biziko aldiz, ari da altunaren kontra jokatzen. Hori da, eta hori da altunak duena. Ze ikusten ez diren gauza asko ongi egiten ditu. Atzera laso, seitik bolea zeraman altunak, pilota garbia du. Hormabikoa orain ere, ikusi egin du ordea jokinek. Eta berriz ere txapa bera joan zaio. Eta iru ditu, Bai, hau bai dela raroa. Irekitzen hasi altuna... eta txapara edo txapa bera alde egindakoak. Zazpi eta zortzi partida berdintzeko aukera izango du urrengo kintzean Nafarra. Zatau guenta, lasa. Hau bai dela raroa, Altuna barkatzen ikustea, denak ezkerrarekin. Ezkerrarekin biotak adoso gutxi jo ditu. Gehien bat eskuinarekin jotzen ari da. Horregatik iruditzen zait ezkerrori, bagian ez dela asko entrenatu edo zela dagoela eguneko egunean. Arraroa da horrelakoetan Altuna barkatzen ikustea. Eta alde iruditzen zait laso pixka prezipitatuta xamar dabilela. Lasori komeni zaio pixka tantoa gehiago lantzea. Pilotaka aluzeak jotzeko gai da, pixka gozatu eta seigarren kuadro inguruan tantoa lantzeko. Eta Altuna aurrean duzunean, ba, errazago da prezipitatzea, zuk ere gauzak azkar egin dituzulako, baina gaurko partidan komeni zaio alba du behintzat sake bueltan lehenengo bi pilotaka da katzean izatea eta bereziki ezkerrera. Altuna pixkanaka pixkanaka desgastatzen jateko. Lasoren sakea. Ezker horma dezente jota, larri eraman du. Atzera, oso atzera. Boleaz jaso eta efektuari esker barruan. Astindu berriz ere laso. Eutxi jokinek, sotamanoa. Kaskarra bere burua saldu du, atzera altuna, kesu hor. Atzera. Boleaz ezin laso. Aurretik jarraitzen du txapeldunak, 9 eta 7. Eta ondoan dudan mutila normalean galerretan ikusten dugu, erremontista delako, Iban Larrañaga, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, gaur galarreta utzi, gaur Bizkaia pilotalekura. Bai, gaur jaigen duen galarretatik eta bi artista handi hauen partidu ikusten troia bai. Bueno, eta ze iruditu zaizu orain arte ikusitakoa? Hasieran laso oso forte hasi da, baina Altuna hasi da bere legia ezartzen, da Altuna asko zegoet ikuste laso, baina laso pixka lotuta ikuste. Eta iruditu zaizu orain di partidua, bueno, 9 eta 7 hauekin, orain di faltako zaio honi asko. Bai, bai, oen digan laso, oen di partidu luzia egeatzea, baina kostako zaio, Altuna oso inspirota ikuste eta kostako zaio. Bueno, zu bihar ez, etzi ez, itzordua, zuk ere ez duzu lan erraza izango astelenean galarretan, ez? Astelenean urritzen kontra gau, baina, bueno, azkeneo bi partidutan ez du gure maia egeman da, astelenean gure maia ematen badau, haber, irazteko aukeraik bintzapa dekon. Eskerrik asko. Hala, zuei. Larrañaga, erremontista, astelenean erremontari izango duzu berriz ere, astelen gauean, ETV baten gaur ere, bada. Galarratan, erremonteko jaialdia, baina Larrañaga eskubekin jartza izen, Goenatxo aitarekin eta bisemerekin ona etorri da gaur. Zutatu hor, eldurri gara, pam. Berriz ere aulkian dira. Jugun, bale?
Ekaina beaken ikuste gehiena jotzeiola, paeta jotzeiok hemen, hortzioken, goitioken. Bale, venga. Ez dago alde handirik. Bitantu... Bada eta ez da, baina sentsazioak oso bestelakoak dira, bai. Altuna ikusten dugu... Altunak argi ditu. Bai, altunak gauzak argi ditu eta buruan duen hori kantxan islatzeko aparteko trebezia dauka, patxada ere bai, eta laso berriz, honek gaitasuna badauka, kolpez beheko posturan luzeagoa da, eta teknikoki doain apartak ditu, baina... Presak antxean eta erabakiak hartzeko garaian eta ere Osalariak nola ibiltzen dira batzuta nokeatuta erdi hola ikusten dut Zalan zaundirekin, partidatik isat kanpo Ez zain eroso Gai bai, ainaldi berean ez dabil bat ere eroso Eta erabakiak gaizki hartzen ari da Nik uste dut oso presaka da bilela Oso goiz aurreratzen da Azkarregin bukatu nahi ditu tantoak Eta gaur tanto abisat lantzea komeni zaio Eta bien artean gainera ongi elkar ezagutzen dutenez altunak ikusten du, eh? Aurkaria gaizki da gola, orain sakearen bitartez, zaiatuko da, lehen bai lehen, iru lau, bos, tantoko abantaia lortzen, eta hori lortzen badu, oso zei izango da, lasoren zate reakzionatzea, gutxitan, barkatzi ditu horrelakoak altunak. Berriz dira sakearen iztua, eta... Kampo. Eskuiniko marraren gainera joan da. Pilota hori. Amar eta zazpi. Eta altuna partida ia erdira. Naizuen bezala iristen ari da. Ezkerra bat ere ia erabili gabe. Abantaia markada joan. Eta aurkaria partidatik erabat kanpo. Eta orain lasorentzako da momentu garrantzitsuena. Orain erreakzionatu behar du. Irabazi nahi badu. Hau altuna. Botez jarri da laso. Botez altuna ere. Orain goan ireki, ongi ireki du. Jaso unaik. Horrezko askorik atzeratu. Ordu aukera. Arrotu eta astindu eta altuna grabatari gaztu izan eta ezkerrez irekitzen hau gainean izan da behintzat baina ezkerrez irekitzen maixurik baldin bada altuna da horretan maixu baina ezkerrez irekitzen ari da gutxien asmatzen zalantza daude lako zalantza daude hor bi pilotak adatan zazpian jartego altunak aurreko jokoa erabata aztu behar du Laso, barkatu. Era bat ahaztu behar da. Bakarri gauzak argi dituenean, orduan saiatu behar da aurrean tantua egitea. Baina frontisetik urrun mantentzeko gaitasuna badu, leokin altuna. Bentsat, bos, sei pilotak adan. Eta aurreko tantotan oso azkar prezipitatu da. Horrein ikusi da, beste pilotak adaluze bat defentsan, merito ondikoa, baina txabelketan honetan askotan egiten ikusi duguna. Eta bila zer nolako mina egiten duen, hemen, buruz burukoan pilotak adaluze. Lasoren sakea. Eunda hogeita bost pilotak da dara batzak. Antonik pilotea duena, hogeita batekoa izan da. Antunak egin du. Laso. Zakera. Eraman, Jokinek. Eus, nora ino. Ze pilota gara, jo. Eraman ordea boleaz. Eta gero, atzean geratu da altuna. Txiki askatzen dio. Protestan unai. Eta elkarri pixka bat muturtu eta ikusi ditugu biak ere. Ba, irazor esaten dua txiki izan dela, altunak esaten dio. Ez esan hori zuk lehen horrelako bat egin duzulako. Pilotaka da oso oso arroa, baina oso oso atzean izan da niri etzait. Kesatzeko pilota iruditzen. Ez. Horrelakoak denek egiten dutelako defentsan. Bestela ezin da zazpitik boleaz defendatu. Ezin ez bada. Baina horrelakoetan, Xavier,
Oporrak itxaltzarean ez da seinaloan izaten. Gauzak argi, aurkariari ematen diozu pixka batzuagian, pixkat zalantza egituzula. Bolea zerantzun dio altunak sake horri, erdira ateratakoa izan da. Laso, lauter diti, gatzera, barruan garbi. Ona defentsa. Ongi gurutzatua, eta tantoa urdin! Orain bai, orain lortzen ari da lazo, eh? Tantoa pixkal duzatzea, lasaiago jokatzea, tantoa lantzea, eta hiru pilotak ala jarraian jotzen dituenean betik, behira zanolako mina egiten duen. A, dos jaun Andreo, gados! Amar naberdin, egun da hogeita amazazpi pilotak adaren ondoren. Venga, segi, unai? Hor, venga, ba, sartu paretan pilota, venga. Mai ezkurren hau zongi, Xabiar? Zaten dio, eskatu nahi baduzu eskatu, baina besteari errespetu. Ongi, bai. Ongi jon. Otz eta zentzuz. Orain pilota asko arrotzen eta atzeratzen ari da Laso. Badoa bizkarreta grendien indarra. Azter horma dezenterekin, bihurritu egin du. Altura, zulo handia dago. Eutsi unai. Eta azkenen gorretara, dezente ibili behar izan du. Zabalera, lehen da bizi txokora gero, zabalera berriz ere. Dezente ibili behar izan du eta azkenen gorretara, ez da nahi bezala iritsi. Amaika eta amar. Beste sei pilotak da, tanto honetan. Hor gantxo sartzen denean, hirugarren kuadroan, laugarren kuadroan, angeluak ezinio eta irekitzen ditu, eta orduan ja aurkariaren defentsa erasoa berdin dio zer, erabat lortzen du saiestea. Hor fronti kantxatik ateratzen duenean, ja mugimenduak eta desberdinak dira, zeharka ibili behar du Lasok, eta eta gehiago gustatzen zaio atzetik aurrera egitea eta dominatzen hastea. Eta horretan benetan abila dena altura. Amaika eta amar. Hiru tanto segidan egin ditu aurretik. Laso, sakea berreskuratu du txapeldunak. Hau ez du gurutzatu, baina ondoren aukera garbia, txokoan dejada ongi. Altuna ez da beste batzuk bezain luzea hor behetik atzera jotzeko garaian, baina horre aurre samarrean arrabatzen baldin badu, arrotu eta ongi luzatzen du berak ere. Atzera jotzearekin mehatxu egin eta gero dejada polita egin du hemen txeguzu. Azkutatzen duen kolpe azkenekune arte. Amabi eta amar, aurretik da. Altuna irugarrena, iragarkietaragoaz. Amabi eta amar, aurretik da altuna. Eta orain arte kantxan hobeto jarrita eta egokiago jokatzen ari opte diar duen da irudipena, baina bitantunen aldea ez da ezer asko. Eta hor duzue Ekaitz Saralegi alde banatan seme bikiak dituelarik. Ja urduri, gure ikusi du pantailan da. Pilotari bikaina izan dakoa, teknikoki artista haundia. Eta altunaren botilleroa ere izan dakoa, bai, gaur egun pilotari horiei ez dietarretarako aukera ere ematen, baina horren urte gutxira arte izaten zen horretarako aukera, eta Ekaitzek askotan egin izan zituen altunaren botillero lan.
Altunaren sakea. Atzera egin du Laso. Jokin. Erraz iritsi daunai. Sotamanoa ez da txarra. Etxi etxian horre bukatzera egin du bizkarretarrak. Txapapera joan zaio Nabarmen. Amairu eta amar eta orain arteko alderik handiena ez da hu. Bost eta bat. Lau eta lautantoz aurretik izan da. Venga, hostia, va, unai. Nafarra, altunaren alderik handiena bai, aurretik ere izan du, amarreta zazpi, orain bigarrenez, irutantoren alde. Bai, oso presionatuta ikusten dute Laso, bere kimioek ere adierazten dute pixate sentitzen duen ezina, ez du bere ritmoa inposatzea lortzen, eta aldizera bat asmatzen ari dena, gainera oso praktiko jokatzen beti bezala. Altuna da, joko azkarra egiten dut, aurreko tikitaka komeni zaio, aurreko parretara eraman du jokoa, eta hortik ateratzea asko gozatzen nahi zaio. Azken unian gurutzatu da, eta hurrengo pilotaka da, ez da iritsi, lehen da biziko aldiz altunaren zat, lautantoren aldea. Amalau eta amar, bai, eta erasana ikusten dut. Oso, oso erasana. Gutxen aldi hartzea komeni zaio, baina momentu hau oso garrantzitsua da eta partidatik erabat kanpo ikusten dut oso. Eta orain zentratu egin behar du horlako egoerak gaur egun psikologikoki lantzen dituzte aurretik ere eta bueno, hau gerta daiteke eta honi nola buelta eman eta jakin behar dugu eta baina gero unea iristen denean hori da. Eta asmatzen ez duzunean eta gauzak estu izaten dira hemen. Altuna hirugarrena. Gopez, eraman. Nain, diurritu. Azteio galdia. Hau bai, amabost eta amar, eta nik uste oraingoan partida etengo dutela, bai. Gauzak oso zain jarriak dituzte dagoeneko, amabost eta amar txapelduna aurretik, iragarkietara goaz. Ematen diozunean, zaude erdi dantzan, eta ez dituzu oinak lurrean, bai, bai, lasai, lasai. Venga. Emango diogu buelta, lasai, lasai, venga. Tanto bat da, eh? Tanto bat, venga. Artu bar due, tantoaren ekimena gu. Artu bar duzuzu, eh? Sake, osea, resto hon bat. Eta venga, hasiko gara berriz, bale? Venga. Emango dizut, izkar. Venga, ba. Orain, ingo du, venga, ba. Bazen. Sake, atzitik aurrera, edo bestela pausu bat atzera, baino, decidido. Azkar egin, bale? Nabaritu indarra hanketan eta sartu gerria. Venga, oazen, hostia. Venga. Amazke, sufritxu, eh? Guande momentu, eta altoz tanto jumbeari doi, okin? Venga. Ez ere, sumatzea indarra hankatan, hankatan, bale? Hori behar da, hori behar da. Piotari emateko, venga. Tanto bat eta hortxe gobe, venga, hostia, ba, apok nahi. Sakeak amabost, errefera kamar, bost tantoz aurretik altuna. Ez dakit, artekariek zer eskainiko ote duten une honetan, isil txamarrik sumatzen ditut. Eta orain etenaldiaren ondoren, tantoa egin beharra dauka Lasok. Psikologikoki bakarrik ez, fisikoki ere osoago ikusten dut, alma, askoz osoago. Oso beteta Laso. Eraman unai. Eta hemen erori egintzaio, erori eta gorputzetik urrundu egintzaio, eta azken unean bere burua lurrera bota eta etzannik saiatu behar izan du.
Venga. Hori da. Kolastu ere errezak errezpan pizka bat, aurrera, atzera. Joan aziz duen lehenengo sakea, eta horregatik lasok erosoago arrastatu du, eta gaina pixat eman da zikoan pilota hori, eta goitik bera egiten du beti. Aimaro Laizola, atxaldeon. Jokin Altuna honi irabaztea posible alda? Bueno, nik uste posible, bai, ez, nola ez. Bakarra, bueno, garbi duena pilota erikara garria dela. Edo unaien kasunen nik uste irabaztea badaukila. Baino ez dut horren suelto ikusten. Nik uste pixkat, igual jogin emeritu hori izango da, baina pixkat lotuta bezala prisaka ez dut komode ikusten, ez? Eta ze aholku eman dizkiotzu hor, lehen etenaldian? Zer esan diozu? Bueno, gehi eman esan dizuena, bera ere pixka nervioso ez dela ikusut, eta bueno, pixka albaldima bentsa partun sartu azti, sakekin mina egiten, nik uste jogin egin mina asko sakekin indiola, berari. Eta nik uste, ba, ikusi eta egun aiek ezen maia edun, ba, guandi buelta ematea bat duaz. Eskerrik asko. Aldageletako ate ondotik, begira! Baiko pilotako kirol zuzendaria, Aimar Olaizola, eta amabi eta amabost, eta... alde ikaragarririk ez dago. Amabost eta amarrean eskatutako etenaldiaren ondoren bi pilotaka arekin egin ditu bitanto laso. Urrutzatua gaiztoa Jaso Altunak. Botez urrutira zazpitik eraman Jokinek. Eta zail txambar jarri zaio azkenean suertearen kontua da noski, ezker Norman sartu izana. Apa Joakim, venga, eh? Zuzenean zabalera zetorren Jokin, araxe egindakoa izan da, Nafarraren jokaldia ere, baina txapara joan zaio, amasei eta amabi. Hau txauek mina hundia egiten dute, horren... konfiantza gutxi duzunean, pilota beti ozkaka dator, pilotaka da bat koitza jotzera zoazenean, ez zoaz mine egitera, baizik eta gutxez egitera, eta hori da orain buru lasoren buruan dauden pixat sentsazioak edo emozioak. Horri buelta ematea partia baten barnean oso zaila da, horretarako gorakada bat, erreakzio bat behar duzu, kapotik datorrena, eta ez dakit lortuko duen. Batez ere aurrean duenearen gatik, hau da Altunak horrelako egoerak ezin hobeto kudeatzen dituelako. Eta nahiz eta Altuna oso ikusgarri ez jokatzen ari, oso praktiko jokatzen ari da, eta mina handia berriz ere sakearekin, kontuz, agian azkeneko kolpea emateko gai izango da. Ezker Sotamano atzera. Eskuin Sotamano Ormabikoa, kanpora joan zaio! Eta Altunak bi Ormabiko ditu joan, eta bia kanpora joan zaizkio. Eta zenbat balio zuen Tantonek. Horain hiru Tantona jarri da, baina berri zer esakea lasoren eskutan. Gutxitan barkatzen du Altunak. Zornolako garrantzia duen. Venga, orain egun, eh? Pentsioa karagarria dago. Nabaritzen da, bien aurpegietan. Eta lehen bezala dukazua da duzu, dukazu. Eta jazta, decidido, eh? Egiten duzuna, beldurri gabe, bale? Venga, orain, hostia, ba. Venga. Kampoan izan da bai. 2 y medio a 500. 5 y 5. Ahí va. Laso. Es que Orman sartu behar du zakea, Laso. Mina gine iba du bentzak. Ez du sartu. Eta hemen egin dio Jokin. Eta Laso da pasada. Altuna. Atzera. Zatu gabea, atzerak etorri da Laso, oinetara jokatzen saiatu da. Atzera Jokinek, eutxi unai. Eskuin Sotamano. Gurutzatu indu behintzat. Gantxoa. Iritsi eta altxa bere buruari denbora emanez. Boleaz Laso, sonekatuta. Atzera Altunak, gainean da Jokin. Atzera berriz ere bikaina pilotaka da hau eta eraman egin du nahi.
beste bat atzera eta oraingoan buruzgain pasa dio pilota. Tanto gogorra bezain ona jokatu dute. Eta dagoeneko 182 pilotak adara iritsi dira. Hace tanto ha jokatu duen altunak, benetan ikaragarria, honek bai ez duela markatzen, aurrean aukera duenean badaki eskuinarekin luzatu behar dela, aurkaria estutu, seigarren kuadrotik inork ez duela minik egingo, eta beira, eta kolpez gutxiago izan, hiru pilotak da jarraian jo ditu atzera, eta arduan tantoa lortu du. Justu, laso egiten ari ez dena, eta gehien komeni zaiona. Laso gero izan du aukera pixkat altuna estutzeko, lehendik saketik hasita ez du ezker orman gurutzatzea eta sartzea lortu, eta ja altuna erasora pasada defentsatik. Baina gero aukerak izan ditu pixkat lasaiago jokatu eta frontisen altura eman, baina ez da bat ere osatzen ari. Oso Laso... zaila da, konfiantza ez duzunean, otzi okatzen. Laso okatzean egindako batitu altunak bi, biak ere lasori buruz gain pasatutako pilotak izan dira. Tanto garrantzitsua. Eraman unaik, baina pilota garbi altunarentzat. Atzera kanpora joan zaio. Aze utxa egin duen orain jokinek. Aukera garbia zuen, ja hor laso buruz gain pasatuta zeukan. Piska-piska bat arroztu izan balu. Utsa hundia egin du amezketarrak. Amalau eta amazazpi. Piska behio gaukana. Oso gutxitan gertatzen dena gertatzen ari da. Altuna barkatzen ari dela. Venga, oazen. Aurkaria, erabat mendean duenean, normalean, amezketarrak, ja partida bukatu egiten du, eta gaurkoan aukera asko, eman dizkio jada, lasori. Ea azkeneko hau probosten duen. Altunak zazpi egindako ditu, galduak zortzi, lasok eginak sei, galduak amar. Unairen sakea. Bere pilotarik berrienarekin. Bago abizkarreta berenien pilotari. Transari gabe. Take gurutzatua. Jaso altuna. Atzera pilotak ala ederra. Eraman orde altuna. Eta luze xamar jarri. Atzera laso. Hori ere gainean da. Unai, bukatu beharra dauka. Atzera, oso atzera. Hori ere gainean da. Laso. Atzera. Seiter dizazpitik bolea. Zezin amezketarra. Egin behar duena. Hortik ezin da. Zerregin. Amabost eta amazazpi. Eta orain altunak eskatu du etenaldia. Guk ez daukagu 18 garrenera arte beste etenik egin beharrik. Entzun ditzagun bere, bai aurrera Elena. Ez, egoitzkarrion prestatzaile fisikoarekin nago, Unai Lasoren prestatzailearekin. Egoitz arratsaldeon. Arratsaldeon bai. No, fisikoki nahiko erasan ikusten genduen, ez dakizuk nola ikusten duzun Unai. Bai, beteta ikusi dut hasieratik. Partido, bueno, tensio handiko partidoa da, Unaiek ere tensio punto inabaritu egin du, seguramente altunak bai. Ta bai, beteta ikusten dut, ta partido gogorra izaten nahi da berentzat fisikoki. Eta momenturen batean ernegatuta ere ikusi dugu partitik irten da bezala, orain, bueno, Jokin ere barkatzen ari da, ez dakit nola ikusten duzun zuk hemendik aurrerakoa. Bai, bi regalo dezente indute hasieratik. Esan daiteke momentu askotan, partiko momentu askotan Unai ez dela gustora egon. Alare, bueno, Jokinek esan bezala regalo batzuk egin ditu, eta, bueno, bizi ematen ari da lasori, eta ja lasok hau aprobetsatzen duen, eta partia aurrera ateratzen duen. Eskerrik asko. Egoitzkarrion! Unai Lasoren gertuko pertsonetako bat. Eta oraingoan Laso era lehenago. Kantxaratu da. Vale. Tu ataka.
partida beste eremu batera iritsi da. Orain emozioek oraindik garrantzi handiagoa izan dute, 22garrena oso hurbil dagoelako eta dozein egindako edo galdutakoak ba gehiago hurbiltzen zaitu edo ez helburu oro finaleko helburura. Eta bueno, bitantoko abantaila handia da. Baina minutu zeria laso azkeneko sakian bazkarrek ezker ormai jotzera joan dela, hori dela bere jokoan gakoetako bat, ze urrengo pilotaka da frontisetik oso gertu izango du, eta ez badu lortzen aldiz, ja bigarren pilotaka da atzeraka etorrita jo behar du. Horregatik, orain sakian zentratu behar du lasok bakarrik, eta gero, ja jokoan, bueno, pilota luzatzen saiatu, baina lenda biziko, sakia azkero man joa lazia. Eta hori esaten zion, Mariz Kurnak behin da berriz. Egun lauro behiri eskaintzen ari dira, gainetik, azpitik norbaiten jokatu nahi balu, iruro behi euni jokatzeko aukera izango luke. Pilotaka da, luze alaso, ongi, oso ongi, altuna ere. Pilotaka da ona berriz ere. Eman egin dio altunak. Orain sotamanoz, gozatu gabea, laso gehiago arrotu du. Tanto bikaina jokatzen ari dira. Unai. Sotamanoz altuna. Botez jarri behar izan du amezketarrak. Gurutzatutako pilotaka da, jaso unaik. Beste sotamano bat altunak. Tanto gorra eta onna doa. Altuna. Iritsi baina barkatu egin du berriz ere. Gutxitan barkatzen dituen pilotetan barkatzen ari da txapelduna. Eta tanto bakar batera etorri zaio. Orain nekatua gozegoen, Xavier. Orain fortzo ondiko tantoa jokatu behar izan du. Lasoren azker gantxo hori zabalera naita zen, baina ez horren irekia. Eta pixka pozituta zijoan pilotaka batzen. Eta ja nekeak horrelako jokaldietan eragina badu. Eta altunari hor pausotxo bat falta izan zaio. Baina den modura. Baina joko klase hau, lasaiagoa jokatzen den, luzeagoa jokatu behar dutenean, horrela laso askoz erosoago da dugu eta meinin gehiago egiten du. Aldiz aurreko joko horretan, altuna da erregea. Amasei eta amazazpi eta pentsa zer nolako aldea izan duen joginek, eh? Amazazpi eta amairu aurretik joan da, eta geroztik ze aukera garbitan utxegin duen. Bat, ja, pasatzeko pilota zuena. Kanpora joan zaio, azkenengo hau ere oso garbia, ja, nekatuta zeudela, baina dejada egiten hasi eta txapapera alde egin dio. Eta zer esan, partida oso-osoa ikusten ezkara ari, galdutakoak dezente dituzte, elkarri emanako aukerak dezente dituzte. Baina gauza on asko ere bai, eta emozioa gainezka, partida berdintzeko aukera Nafarrak. Bote saltuna. Larri baina jaso. Ormabiko. Amazazpina, Jaun Andreo. Nola konpondu duen egoera. Botez eramatea erabaki du Jokinek. Antzekoei airez erantzun izan di orain arte normalea, baina orain honetan atzera egin eta larri eraman du. Txapaganera negarrez iritsitako pilota izan da. Eta lasok begira zeinen dotore bukatu duen tantoa. Baina saketik azten da dena, eh? Ezker orma jotzen duenean, sakean. Orduan ja altuna defentsan ari da eta ez da erasora pasatzen. Eta orduan ja urrengo pilotaka da. Lasok beti edo ia beti erasoan jotzen du. Eta lasaiago jokatzeko aukera badu. Baina sakea ezker orman sartzen ez badu, orduan beti komeria. Tanto garrantzitsua ondorengo hau. Eraman altunak, eraman baino gehiago. Atzera. Eutsi unai. Atzera altunak. Botez jarri da berriz ere, korkari botileroari etzai hori gustatu. Ezkerra idea, iritsi eta arrotu unaik. Bolea on altunak luze. Sotamanoaren bila orain bai atzera. Eraman unaik. Altuna. Hau ere tanto gorra. Jokin bila baina urrundu egin zego. Eta 18. tantora
Bigarren etenaldi luzera aurretik iritsi da Bizkarreta Gerendia indarra azken bost tantoak jarraian eginik. Eta dagoeneko 240 pilotaka da daramatzate. Partida azken txampan sartuko da etenaldi honen ondoren. Eta Lasori aukerak eman dizkio, bizirik utzi du, erabat mendean hartuta zeukanean, eta argi hemen zer nahi gerta daiteke, eta bere alagaitu zue partidaren azken tantoekin. Partidaren lehendabiziko tantoetan bost eta bat aurreratu da. Gero bosna berdindu eta luzaroan izan dugu altun aurretik. Amarna berdindu eta berriz ere aurrera egindu amezketarrak. Ama bost eta amar eta amazazpi eta amairu. Baina orain bost kintze segidan eginik. Aurretik da Nafarra. Baikoko pilotaria. Ba, zeukan egoera zaiari buelta merito handikoa eman dio Lasok, eh? Egia da altunak barkatu egin duela, eta hain altunaren buruan ere zalantzak egongo dira. Gutxitan gertatzen da hau, altunak horrelako abantaila bat eskapatzen uztea. Baina, hemendik aurrera gertatuko den guztia, orain bai oso ezezaguna izango dela guretzat, egoera berri baten aurrean gaude. Atzera Laso! Eraman jokine, ongi. Ezkerra irez, eskuin sotamano zunai, gozatu gabea, baina oso leku txarrera joan zaio, bildu, atzera Laso, seitik eutxi altuna, unai, ezkerrez jarri behar, ongi atera du, eta astindu, botez, bizkarretarra, atzera egin behar, altuna, sotamanoaren bila unai. Hau ere tanto gogor da. Ana, ze gaitu asartu. Gainean izan da ozta, ozta. Txapa joko ez joko. Epaileak eskua altxatuko ote zuen zain geratu gara, baina ez du txaparik jo agidanez. 19:17. Tanto ezin hobea jokatu du altunak defentsan, eh? Laso beti botera jokatzera behartu du, gainera frontisitik oso urrun mantendu, eta hemen erasora gainera pasatzeko aukera izan duenean, ba, ongi aurreratu da, baina gero Laso gor magia egin du. Kalitatea handiko tantoak ikusten ari. Aparta izan. Eta Mikel, ez alda zuretzat orain une erabakigarriena Unai Lasorentzat, bai. Horrelakoetan askotan ikusi izan dugulako jokin altunaren kontra, bai. Eta gero 22ra normalean beti amezketarra iritsi izan delako, ez? Alaxe da Elena, eta horrelakoetan, ba aurrez jokatu dituzten partidek, nik uste sentsazioak, ideiak eta bar burura etortzen zaizkio pilotariari. Eta horrelako atsedenaldietan bereziki. Eta bai, segurazki baietz, baina gea dere bai, gaurko egunean batetik beste modalitate bat dela, buruturukoa eta Lasori nik uste gehiago komeni zaio lotornikoa baino. Eta bigarrenik, altuna ere beste egun batzutan, baino nik desberdin ikusten dut. Gehiago barkatzen ari da. Ez dakit zergatik izango den, bere esanak eta respetatu ibar dira, baina bia da. Altura bere ezker horrekin ongi jokatzen ari dela, baina ezkerra gaizki izateak ere zalantza batzuk sortzen dizkizula, ba bi aste hauetan zehar. Eta horre desgaste hori ere horrelako momentuetan nabaritzen dela. Eta hirugarrenik, Laso iritsi da 19. asko sufrituta. Eta ez aurretik joan da. Eta aurreko finaletan aurretik joan da iritsi da. Azkeneko txampara eta beti etorri zaio aurkaria. Eta gaur desberdin da. Baina zalantzarik gabe garrantzi izango dut. Aurrekariek denok uste baina garrantzi handiagoa dute. Ba
Lasoren sakea. Hemen duzu, Jon Mari Ezkurrena, Sario, esan beharrekoak esan dizkio etenaldian. Eta, bueno, ikusi duzu, 18. Tantoko derrigorrezko etenaren ondoren. Tanto bakarra jokatu eta berriz ere. Partida etetea, erabaki du Jokin Altuna. Izkarreta Gerendia indarraren sakea. Baina erantzunik gabe geratu da. Abiadura horretan doazen sakeak sekula ez dira errazak izaten. Baina zailagorik eraman du, ematera joan da. Bai, baina ja desberdin da, ematera joan da, baina ezker horma gukitzen du, pixkat eskuizatzen da altunare bai, eta zailagoa da. Ezker horma jotzea lortu duenetik, asko zerosoago ikusi dugu Laso, sake eta sake bueltan bereziki. Eta nola irauli duen partida. 17 eta 13 aurretik joan da Altuna eta geroztik ez du tanto bakar bat egin. 7 segidan Jokinek. Laso galegia. Eta orain bai egin beharra daukala Jokinek. Aurrekoaren antzekoa, bebetik nola bai jaso. Atzera unai, ez du askorik atzeratu. Kokora indarrean, eraman Altunak, Laso. Txokoan deja da, ez da ona izan. Azte, gero gantzua eta hogeita bat garrena. Unai Lasorentzat. Hogeita bat eta amazazki. Azken bi finaletan sartu da Unai, lauterdikoa Altunak irabazizion. Piñakako Altuna eta Martija irabazi zieten Lasori eta Imatzi. Vale, venga, venga. Aldunen bota, venga. Eta Iaz Arturiorek, Lauterdiko San Fermin torneoaren finala irabazi zionean Altunak esan zion Lasok egunen batean irabaziko diat. Eta hurbildu inoizkori hurbilen oraintxe du ba helburu hori. Gaian gutxien pentsatuko zuen egunean, behintzat partidan zehar. Baina hemen zeinen ausar jokatu duen, bere burua saldu du dejadarekin, baina gero ezker gantxo hori momentu zaienetan zer nolako emaitzak eman dizkion gaurko egunean Unai Lasori. Aurreko tanto bat ere horrela dortu du eta azkeneko bere bai. Darioren kontra ia hau egon zen Altuna, 19 eta 13 aurreratu zitzaion Dario. 22 bira bitartekoak jarraian egin zituen eta gaur ere antzeko zerbait egin beharra dauka. Txalo artean Lasoren azken sakea. Sakeona. Eraman eta bihurritu, baina kanpora joan da. Unai Laso 2022. Urteko buruz buruko finalean izango da. Eta hiru espezialitateetan jarraian finalean sartu eta gainera. Eta oraingo honetan Jokin Altunari irabazi dio. Azken urtean kontra jokatutako 8 partidetatik 7 Altunak irabaziak zituen eta 8. Hori gainera ja garrantzirik gabea zen. Altuna eta Martijarentzat binakakoa ordurako sailkapena lortua baitzuten eta Jokin alamodu zebilen. Baina oraingo honetan bai, eta Unai Apestegia baikoko teknikarietako baten irribarrea. Oso adierazgarria, baikoko ordezkariak pozez txoratzen egongo dira. Finalistetako bat behintzat eurena izango da. Eta Xabier zer esanik ez aita Txema Laso, ez beti dani behiratze bersarka da. Ez dakit aukerari dugun, azte bersarka da aita semek elkarri eman diotena. Txema jetxi eginda eta asko sufritu eta gero beste sufritu da, normala da azai poza, hainbeste urte ere ez
entrenatzaile, txiki-txikitatik semearekin, eta beretzat ere egun berezia izango da gaurkoa, ez? Egun oso berezia, zenbat urte, ez? Kotxe hartu, asteburuz asteburu, profesionaletan pasa behar izan duen guztia, eta gaur ere, bai. Gaur partian zehar asko sufritu egin dute, eta azkenean partida inork uste ez genuen unean gainera, altunak eman dio aukera. Bitanto jarraian hola nahiko modu errazean galduz, baina gero Lasok eutxe egin dio eta momentu garrantzitsuenean nola ausar jokatu eta 22 iristea lortu duen. Meritu ikaragarrizko partida lortu du Lasok. Partida hauek konfiantza ikaragarri ematen dute eta txapeldun aurpegia jartzen ari zaio Nafarrari. Unai Lasok irabazi du 22-17 Altuna hirugarrenaren aurka, 17-13 atzetik joan da, baina 13tik 22rakoak jarraian egin ditu eta merezimendu osoz lortutako garaipena. Aurrera irabazlearekin, Elena. Unai Laso, zorionak. Kasko, Elena. Sinestu alduzu, 17-13 galtzen eta 9 tanto jarraian egin da, 22ra iritsi eta buruz buruko finalean zaude. Bai, hala da, ja, bai. Azkenean, ba, sinistu behar duzu zuregan, eta bueno, hor nebilen partio guztiak, aurreko partio guztiak hor txebertan, eta gaur, ba, atea da, azkenean, nik uste lana psikologikoa dela, ez, fizikoki eta ba, teknikoki ondo gaude biok, baina, bueno, azkenean godo tantoiek, ba, azkenean lana psikologia da, eta, bueno, gira esan, gaur fuerte sentitu naiz, naiz eta galdu joan, ba, ondo negoela, eta bueno, eta sinistu dut, ahia esan ikarra ekpuzi. Ba, une batzuetan presakantzean bezala ikusi zaitugu, erabakiak hartzen era pixka bat, ez, argitasun falta batekin, edo, ez? Bai, ezkenean, ba, partioan danatik gertatzen da, burutik gauza asko pasatzen dira, eta bueno, ahia esan, ba, horra azkenean, ba, zentratu egin naiz, esan dut, ba, bueno, nire egin behar dut, bera ere nekatuta dago, eta bueno, azkenean ba, gogortu ditut tanto asko, eta jatea zain niri, eta iesan, oso pozik. Beste ze pasatu zaizu burutik, berriz ere irabazi ingo dit? Bai, ba, beti hori gertatzen da, azkenean, baina, bueno, hori esan dizu dana, gogortu ditut tantoak, esan dut buruan, venga, beste gehiago, esatu nuen denbora guztia, beste gehiago, eta azkenean atea zait tanto batzuk, eta, bueno, iesan, ikarra gri porzik, ba, azkenean, ba, nire jendea, ba, azkenean, ba, final bat bere herrian izango duela. Nafarroko lauterdiko finala jokatu zenuenean aldageletan esan zenion egunen batean irabazi egingo dizut, iritsi da eguna, Unai? Bai, asko pasa da, baina bueno, ia esan, ba, iritsi da eguna, guzti arantza hori zen kentzekoa, eta oain ba hori, ba, psikologikoki hobeto joango naiz partidetara, beraren kontra, eta gogorrago, eta ia esan, ba, oso pozik garen txertan. Amestutako pentsatzen dut eguna izango duzula gaurkoa eta zer esanik ez 15 egun barru biziko duzuna. Nafarroa arenan etxean, ez, zure zaleen aurrean buruz buruko finala hundian. Bai, azkenean ba beraiengatik ere ba irabazi dut partidu hau. Nahi nuen ni jendea ba bere herrian egotea eta bueno, azkenean hor izango finala. Zuarri pozik hau ba nire bia amorantzat dia partidu hau, azkenean ba, jende guztiari beti aholanekin egunero eta familiari, eta azkenean orain ba, beraietaz pentsatzen. Onkituta ikusten zaitugu. Bai, ba, egun politia da, azkenean hiru final jarraian, momentu txarrak pasa izan ditu, eta bueno, ia esan orain ba, hor nago, burrukan, eta bueno, oso pozik. Berdinko zaizu aurkaria, galdetzen baizut nor nahiago duzun ezkurdea dojaka. Ez du importa, azkenean aurkari oso gorra izango da. Frontoi ez berdina, ez dutan asko jokatu, baina bueno, entrenamendu batzuk egingo ditu, eta ikzu harri pozik. Atxeden hartu, eta zorionak, eskerrik asko. Une zailak pasatu ditut, dio, eta bai horixe. Oso zailak ere. Profesionaletatik kanpo ere geratu zen, baina itzuli eta nola itzuli den Unai Laso eta espezialitate guztietan gainera gorengo mailan jokatzen. Altunak 7 egin eta 12 galdu, Lasok 10 egin eta 10 galdu. Sakez egindako zatzen batzekoak bina iruditu zaizkigu, eta errestuan utxegina berriz, hiru altunak eta bat Lasok. Airez bat egin du,
Amezketarrak, bi. Bizkar eta Gerendia indarrak, Dejadas bat Altunak, bi Lasok, Moztuta Bana. Bi paretaz bat, Unairena, Altunak egin dituen bi biparetak, kanpora joandakoak izan dira. Atzean, Bina egin dituzte. Pilotakadak, 260 eta Igorre Gorantxe bidalitako mezua, zeinak esan behar zuen Lasok 100-100 jokatu gabe irabazidik. Bai, bai, bai. 100-100 eman du, baina egia da, bere maila onena ez duela eman. Bai, alegia, aleginaren 100-100 bai, eman du, baina bere mailaren 100-100 ez. Presio ikaragarria zen. Bai, presio ikaragarria zen, eta baina 17 eta 13 aurretik zela, eta ia aurkaria erabat erasanda zegoela psikologikoki eta fisikoki, eta mendean hartuta zeukala, normalean egiten ez dituen utxak egin ditu, eta garaipenak, finalak, ies egin dio, oraindik ere txapeldun denari. Aurrera Altunarekin. Jokin Altuna, zer esan? Bueno, zer ez, hobea izan da irabazin dit, eta bea zorion du, eta bueno, urrengo baten saiatuko behar berriz. Zeus narketa, ikusi dugunarena, Jokin? Ez dakit, nire ustez bioko elkarri opari asko, ni aurreatu naizenen beak opari esentien ditelako, eta go, bea bukaeran nik bizi eman diot, geho bukaeran osmatu indu sakekin da, baina harrapatu arte ni bukaeran nik normalen galtzen zituten pelotak eta faiatu jut, baina beste batzutan alrebes izan daren nire iroazita zorion duen zait, eta gaur, beha zorion du behar da, eta jazta. Bueno, galdutako 10 dituzu, eta nik uste dut, ETV-ren bideotekan miatu egin beharko genituzkela zure partidu den-denak ikusteko horren beste opari, ez? Behar badat, tentsioaren eraginez edo? Ez, netzago, tentsiona, ez. Ni egi esan oso arroni joa etxeago hain gontan, zailtasun asko bukitut, eta nik notatutena da, normalen aurrera juten ezenen pelota bile, eta distantzik ondo artezkiot pelota, eta gaur denak behan du, eskubikine, sotamano jundakon behan du. Azken finean, txapelketa batzutan, ba, bueno, dena ondo otortu zaizu, beste batzutan, barazo batzun batik entrenatuta ere ezin izatezu hainbestein, da nire buru notatik got, erritmo falta desentea, ez? Ta hasieran, tanto gor batzu jokatu jaunen betein ez, normalen enaiz betetzen, hain azkar, baina, bueno, fisikon gatik, enuke esango fisikon gatik, behar nekauta zeo nire bai, esan detena, partidu guztin, kalitate handi baino gehiago tensioa eta igual opari nagusitu izan dira, bueno, behak mezi izan dira baztea eta beha zorion du eta gozatu zala guain aste hautaz. Behar bada penarik handien 17 eta 13 zinela aurretik ez da, Jokin? Bai, hor 17 eta 13 eskubikin kanpoa pelota errex bat, maia honetan faiatzen ez dauden pelota faiatu jut, baina esaten dena, momentun pena handi dukituzu, baina hau, kirola hola da eta oain gontan ez ezkitatea, demo asko ni joan partiduke igual justu xamar, baina ne alde eroiz, alde batetik jakin behar da uste, baina beste batetik sorte pixkate bai, kasu honetan ez da asmatu, beha gehiago izan da, eta jazta, ez da guzti. Eskua? Ondo, eskue, ondo ez da guaitzekik inungoik, partio horretik esatet ondo zehola, eta partio eta gero ez da ordu gaitzekik ateatzeko, beha gehiago izan da, eta gitu. Bueno, ala ere, buruz buruko txapelduna oraindik, lautardeko txapelduna, meinakako txapelduna, bueno, tira, atxeden ere hartu beharko duzu, ez da? Bai, ala da, gogo bauk, eta atxeden hartzeko, eta bueno, nekauta bukatut, eta bueno, kalendari honekin normala da nekauta bukatzea. Denbo piloan nioa, ez aurtengo denboraldi bakarrik, denbo konfinamentuz gehoztik denbo piloan nioa, eta xandeten alen, beti kara izatea imposiblea da, gaur kruza eta bat duzait, eta beha, zorion du, eta kitxo, gohen deskantzatu, nire familia eta launekin egon, eta baloratu orten egin detena, txapelketan tan. Meritu latza dula eta, lortu tako. Bai, eskerrik asko. Eskerrik asko, animo. Beno, ba. Hola, ez du izango, ba, meritu latza egin duena. Benetan, egoki hitz egin du. Altuna hirugarrenak jokatu ohi bezain egoki ez, baina partidaren analisian ikuste oso zentzuzkoa eta egokia izan dela, eta azkenean egin duen gogoetatxoa ere bai bere buruari meritu handia aitortu dio. Denetan irabazterik ez dago, ia beti doi-doi, azkenera doi-doi iritsitako partidak aurrera atera izan ditu, baina noizbait amaitu behar zuen dinamika horrek ere, gaur 17 eta 13 aurretik zela eta aurkaria mendean hartuta zeukala pentsatu dugunean hankasartze handiak egiten ditu, ia sekula egiten ez dituenak, baina Altuna ere ezurra da gizkoa da, eta gaur ikusi dugu hori.
Eta, bueno, ba, aspaldiko parte saltunerik gabeko final bat izango dugu, Mikel. Bai, noizbait gertatu behar zen horrelakoren bat, ez? Azkenean, gaur behintzat partian zehar ez genuen espero, nik behintzat ez, ikusten nuelako altuna deseroso, baina baita laso ere, eta gutxitan gertatzen denetan, den bezala, gaur gertatu da, ez? Hau da, altunak eskuan zuenean, eta laso erabat partiatik kanpo zegoenean, badirudi paperak aldatu dituztela. Altunak barkatu egin du, eta lasok azkenean 22. Lortu du. Meritu handiko txapelketa egin du Jokin Altunak, egia da. Eskua gaizki izan da, oso zaila da, ezinezkoa da buruz burukoan jokatzea, eta are gutxiago maila honena izatea. Eta hala ere, ia estutu galante eman dio Unai Lasori. Eta ala Unai Lasorentzako partia oso garrantzitsua. Ez bakarrik finalean sartu delako. Baizik eta horrela iritsita, nik uste dut oraindik gehiago indartzen duela bere mentalidadea. Eta final baten aurrean hori oso garrantzitsua da, eta orain inolako presiorik gabe, Ba, laso izango da favorito. Bueno, ba, Altuna hirugarrenak galdu egin du eta atxedena behar duela esan du eta atxedena beharko ez du ba. Guri batzuek esaten digute, bai, Bergara bigarrenak egun partidatik gora jokatzen zitian urtero eta bai, baina ark txapelketako partidak askoz ere gutxiago jokatzen zituen lauterdian eta buruzburu berriz etzen agertu ere egiten eta beste asko eta askoren kasua ere hori da. Jokin Altunak jokatzen dituen partidak asko eta asko txapelketetakoak izaten dira. Udan gero torneoak etorriko dira eta han ere beti zerbait jokoan dela. Exigentzia maila ikaragarriarekin eta urtea joan eta urtea etorri onenari bezala, onena dela erakutsi du gainera luzaroan eta honen ari bezala esigituta luzaroan hainbeste demoran alako maila ematea ikaragarria da, meritu handikoa da, baina oso nekagarria ere, bai. Bai, bai, izar historiko baten aurrean gaude, zalantzarik gabe, Xavier, azkenean beti ezin da irabazi, hemen Altuna kantxaratzen den bakoitzean irabazteko aukerak baditu, eta beti ezin da irabazi. Sekulako egutegi estu izan du, txapelketa asko jokatzen dira, ia partia guztiak arlaka dira, gainera bantaiak eman da, eta noizu galdu behar zen, baina rogoteko arrazoiak baditu, ze gaur burua oso altxa galdu egin du eta oso egoera zailan gainera. Bueno, ba, aurtengo finala historikoa izango da, buruzburukoaren lehenbiziko finala izango delako historian Nafarroan jokatuko dena, Nafarroa arenan lauterdiko finalak jokatu izan dira, baina buruzburukoa Nafarroan lehendabiziko aurixe izango da. Eta Nafar bat behintzat tartean. Bihar zein nagusikitoko ote da, beste Nafarra, Joseba Ezkurdia, ala jakak lortuko du berriz ere final batean sartzea. Biharkoa ere ikustekoa izango da, eta badakizue, ze aukera dauzkazuen, bata bertara joatea, Eibarra joatea, eta bestea berriz, gure lehiatilo hautxe iztea. Gu han izango gara, zuek hor bazinate, guk pozgalanta. Eskerrik asko, izan ongi! Ongi izan!